Arratsaldeon, iritsi da udazkena, iritsi da ostirala, eta laizter iritsiko da zinemaldiari agur esateko unea ere. Bihar larunbata izango da klausura gala. Bihar jakingo dugu Donostia hiria publikoaren saria nor jasoko duen. Euskal Zinemaren irizar saria norentzat izango den, edo gazteriak nori emango dion TCM saria, besteak beste. Maskorrak prest daude, irabazleen etxeetara joateko prest. Eta gu prest gaude, gure kinielekin. Guztira 15 bat pelikula ikusi ditugu, eta gutxi gora behera badakigu zein diren gure gustokoenak. Beraz, Rebordinos jauna, maskorrak banatzeko aurkezleak oro dituzu, hotxe egin, gustora joango gara eta. Nire gorputza albo batera utzi, eta maskor batean zurekin sartu, gure txikitasunarekin. Mangolinoak bezala. Astelenean gure ohiko estudiora, gure laborategira itzuliko gara kursala atzean utzita. Eta Donostiari agur esateko bakarrik utzi gaituzte. Hau bai buruz burukoa, Goiuri Inigoren aurka, edo Inigo Goiuriren aurka. Ez. Talde bat gara. Garaino eta Goenaga, Koen Anaiak, August eta Louis Lumière edo Wachowski aizpak bezala. Zinemaldiak irentsi zaitu Goiuri. Noiz arte irango dute referentzia zinematografikoek? Nahi baduzu, beste adibide bat jarriko dut. Zinemarekin loturarik ez zuena. Inigo, entzun. Bai? Lantalde honetan, John Coltrane eta bere saxoa bezalakoa gara. Badak ez du balio, bestea ez badago. Gaurko egunez jaio zen John Coltrane Ipar Karolinan. Train Goitizen ezagutua, estatu batuar saxofoi jotzaile eta jazz konposatzaile izan zen itzal handia du jazzaren historian. Louis Armstrong, Duke Ellington, Charlie Parker edo Miles Davis moduko artisten mailan. Coltranean lana kontzienteki lotuta dago sortu zeneko testu inguru soziohistorikoarekin, zehazki beltzen eskubide zibilen aldeko borrokarekin, eta neurri batean erlijioarekin. Horren adibide dugu I Love Supreme kanta adibidez. 40 urte zituela hiltzen, gibel minbizia gogor baten ondorioz. Egun handia da jazarentzat. Eta bereziki Atlantic Records disketxarentzat, gaurko egunez jaio baitzen Ray Charles handia. The Genius bezala ezaguna, abeslari, saxofoi jole eta soul eta R&B piano jotzaile estatu batuarra izan zen Charles, eta gauza gehiago akaso. 5 urterekin hasi zen ikusmena galtzen, eta 7 urterekin guztiz itxu geratu zen. 1950ko hamarkadan, Atlantic zigilurako egindako musikarekin soul musikaren aitzindari izan zen. Bluesa, Rhythm and Bluesa eta gospel estiloare uztartu baitzituen. Frank Sinatrak esan zuen behin, Ray Charles izan dela musikaren historian dagoen genio bakarra. Don't treat me so mean, you're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. Coltrane eta Ray Charles bien ibilbide Atlantic Records deituriko disketxean hasi zen Ahmen Ertegunen gidaritzapean. Ertegun Istanbulen jaio zen, baina oso gazte zela Amerikako estatu batuera bizitzera joan zen. 14 urte zituela amak grabagailu bat oparitu zion, eta orduan hasi zen guztia. 24 urte zituenean Atlantic Records sortu zuen. Ertegun 2006an zendu zen paradoxikoa dirudien arren kontzertu batean. New Yorkeko Beacon Theater antzokian zegoen Rolling Stones taldea ikusten. Eta erori egin zen. Eroriko horren ondorioz hil egin zen egun gutxitara. Batzuen ibilbide profesionala gurasoi eskarazten da, Ertegunen kasuan bezala.
Eta beste askoren aldiz, iskutuan. Iñaki Perurenak haurtzarotik harri jasotzeko zaletasuna zuen arren etxean ez zuten nahi, eta hasieran ezkutuan ibili zen. Gaurko egunez jaio zen Perurena Leitzan historiako harri jasotzaile handienetarikoa. Goiuri, Perurena eta harriak gara. Bana ezinak. Esan didazu ezintzela erreferentzia zinematografikorik egin. Eta ez dut egin? Nola ez, Perurena aktorea da, Goenkaleko arraldeko alkate izan zen, Ez dakiro Goenkale, lasanaiak bizkarturik gaude. Goenkalek oilategia dirudi, eta lasanaiak elkarrimoko bizi dira. Egunetik egunera, besatarren itzalera, hemen bilduko gera, bioinar arroen. Banai gabe zinemaldira itzuli garenez, duela 11 urte Donostiako zinemaldian Untouchable filma estreinatu zuten. Olivier Nakache eta Eric Toledano zuzendariek, François Cluzet eta Omaxi aktoreek antzeztu zuten drama eta komediaren artean dagoen film ederra. Estreinaldi handia izan zen, baina gaurkoan nahita ez beste estreinaldi historiko bat aipatu behar dugu. Gaur Ainoaren eguna da. Gaur estreinatuko du Fermin Muguruzak Black is Beltza bi Ainoa. Ekitaldi jendetsu eta zirraragarri bat antolatu dute Anoetako belodromoan eta festa lehertu egingo da. Azze festa. Aspaldi jakin genuen sarrerak sold out zeudela eta ez da harritzekoa. 150 gonbidatu igoko ditu holtza gainera. Hementxe egin du prentsaurrekoa, naiz gunean. Maria Cruixan, Gorka Otxoa, Ramona Agirre, Itziar Ituño, Manex Fuchs, Antonio de la Torre eta Darko Peritxekin batera. Dorretxeko Antoniokin izan duzun pasartea kontatuko diguzuko, Juri? Gero, gerixago. Eta prentsaurrekoaren ostean galdera batzuk egin dizkigu gurean izan da eta gero entzuteko aukera izango dugu. Oraindik inork ez du filma ikusteko aukerarik izan, beraz, zin egiten dizuegu, ez dugula spoilerrik egingo. Eskerrak. Zailagoa egingo zaigu ordea 3. kuadernoaren spoilerrik ez egitea. Lur Olaizola dator eta joi esan egunerokoan oinarritutako film laburra sortu du. Eta Maria Romero Laspiur dagoeneko gurean da esan bezala zinemaldi amaitzear dago eta atzera begira jarriko gara alfombra gorriko jantziak aztertzeko eta beste hainbat kontu berarekin elkarbanatzeko. Eta noski, egun hauetan Donostian zinemaldia zaratago saltxagiago badago. Bai, Bai. Zinemaldi alternatibo antolatzen dute urtero egun hauetan, eta gaur ekimen honen historia ezagutuko dugu. Orduan zer diozu inigo hasiko gara? Iraiak 23 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi, bigarren kafera, zinemaldiko azken bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreo, Goiuri, Ezeiza, Arandia, Harria eta Perurena. Zein da Harria eta zein da Perurena? Ja, kasu horretan zuk aukeratu. Zein dan saxofonista eta zein dan saxoa garbi daukat. Bale, ni Perurena. Bale, ni Harria. Baina Harri pixutsua naiz, Bueno, Perurena naiz. Bai, ni baino pixutsuagoak diren Harriak altxa ditu Perurenak. Bai. 217 kilokoak eta. Bai. Beste zu pixatzen. Eta zuekin oporretatik bueltan Maria Romero Laspiur, arratsaldeon. Kaixo. Zegoa genuen zurekin egoteko. Ja, denbora asko, Ondo? Ondo da. Bueno, oraintxe kontatuko du sekretutxo mordoa. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 426 du, arratsaldeak 4:15 minutu, Iraiak 23, gu ere hemen 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Ongitorri, bigarren kafera. Eta zuekin bat egin nahi dugunez, kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa. Orain, bat gara Broken Brothers Brass Banden bertsioan.
Dagoneko maite dutak ere jasotzen hasi gara. Kaixo atxaldeon, niri gaurko maite duta da. Gorka, zenbat lan aldaketa dituzu. Lan berria, lankide berrik eta badakizue, orain Donostian lana eta bizi Hernanin. Hace lujoa, Maria Laspiur. Eta gero, beltza ikusten do, uste dut. Blackies beltza. Ui? Blackies beltza ikusiko dugu, bai, baina gure streaminga beltza ikusten balin bada arazotxoak dauzkagu. Gaituzue? Idatzi txatean, mesedez. Ba, maite duta abiatzeko, Maria Romero Laspiur prestatu duzu? Edo margen pixka behar duzu? Margen pixka behar du Maria Romero Laspiur. Ze txintxorbega jarri duen. Goiuri, zema maite dut dituzu? Bakarra. Vale. Gaur bakarna. Bat gara. Pertsona bakarra ipatu dezaketa. Oh. Ba, gizu zein? Dorretxeko, Antonio. Dorretxeko Antonio. Antonio de la Torre etorri da gaur naiz gunera Fermin Muguruzak Blackies beltzaren prentxaurrekoa egin duelako. Eta bueno, lantalde osoa ez, baina aktore asko etorri dira. Itziar Ituño, Gorka Otxoa, Ramona Agirre, Darko Perik, bueno, denetarik. Eta hemen zegoen Antonio de la Torre. Nere lagun artean, Dorretxeko Antonio ez izenez ezagunagoa. Eta hemen zebilen gueltaka, prentxaurrekoa bukatu da, gu lanean ari ginen, Fermin elkarrizketatu dugu, gero entzungo duzue, eta hemen nengoen nik asko maite dut Antonio de la Torreren lana, eta bueno, hemen zegoen, aukera ederrazen arrezio bat ateratzeko, baina nahiko lotxatuta nengoen, eta bueno, Inigo hori galdetu diot, Inigo, zer egingo dut? Eta Inigo esan dio, segin eska, eskatu jozu argazkidat, eta argazkia eskatzera joan naiz, selfie eder bat atera dugu, eta Dorretxeko Antoniok performance bat egin du. Oso guapo izan da. Tipo zonkezkatu Goiurin selfieagatik, Goiuri bera baino. Bai, eta orduan hemen egin dugu, bogerako photoshoot bat bezala, esan ditut, zu esiri hemen, lanean hariko bazina bezala, eta orduan ni atzetik etorriko naiz, eta zure ordenagailua begiratuko dut, eta orduan horrela irudikatuko dugu, ni ari naizela hemen kuskuseatzen zure lana, eta gero aterako dugu argazkia. Eta, bueno, izan da momentu zoragarria, zeinineon momento fans total, eta Antonio Latorre hain jator eta hain poxik argazkiarekin, ba, bida, nire maite duta Dorretxeko Antonio rentzat. Ba, nire maite duta kasualitatei, energiari gertatzen diren gauza ederrei. Eta hasiko naiz gauza txiki batetik. Goiurirekin ari ginen hemen gero zera? Lurrola Izola. Lurrola Izola etortzekoa dela eta ea ze kanturekin abiatuko genuen bere elkarrezketa. Eta nik izan diot, ba, igual, ez da egit, Silvia Perez ikurtzen zerbait horre, badago kantu bat, La Tarde, ez dana, igual, hain ezaguna eta ondo da ona, eta bai, da bai, izan dit, eta bestela igual, bai, Silvana Estradaren zerbait. Ez da posible, Silvana Estrada, bai. Zeratik da, eske Maria Laspiurrek bidali dizkigun kantuen artean, Silvana Estradaren badago, eta justu, da, oraintxe playlistean dagoen azkena, ez, eta kasualitate hori gustatu zait. Energia gustatze zait, eta gaur egoizeko prentxaurreko horretan, Fermin Muguruza eta bestein bate aktorekin, hemen Ramon Agirre eta Maria Xuxank, eta bar, elkartu dira, eta kriston energia zegoen da entrevistan, Fermini, gero entzungo duzu galdetu diogu energia horren inguruan, eta hor aritu gara gustora, eta bukaeran gertatu da oso gauza polita, musika eta energiarekin lotuta dagoa eta kasualitatearekin. Eta agurtu duguna esan du, hori presten nuen hor edo gertatu egin da, nik ez gertatu egin da, kasualitate izan da. Zer gertatu den? Bueno, gauza txikiak, entzun entrevista eta konturatuko zarete. Sortziak aurretik, galdutan abil, rocken brother mafia chill, zurondoan egotea. Maria Romero Laspiur, nahikoa denbora mandizugu? Bueno, a ver, bai, ez da izango oso ona maite dut da horgoa. Baina, a ver, nire maite dut da oso, ez da originala bat ere. Ez izango dut, baite dutela zinemaldiko ambiente hau. De hecho, netorren onduntza, eta negoan behiratzen karteletara. Pasa ingo zinen. Imagina, ono jaun astrabidu da pixkat. Eta bai, maite dut zinemaldiko ambientia, azkenean... igual azkenengo 2 urte hauetan, naiz eta zinemaldia egon, ez da torri hainbeste jende, kanpotikan eta lan, eta ingurdian igartzen da ez pila bat, kanpoko jende asko torri dala, kaleetatik dauden ambientia, de repente zehose hartzen, zinematik atera, zehose hartzen, da de repente zure taberna berdinean daude aktoreak zerbait hartzen,
ez dakiten dame bai igartzen dut, ez? Baselan kanpoko herritar desberdinak agertzen diran, pasiatzen dauzelako grosetik. Eta oso politxa da, dagoan ambiente hori eta sortzen den aste desberdin hau Donostin ambientiakin. Hori maite dut. Eta falta motatzen neban. Bi notizia eman bardizkizuegu, azken orduko bi, bat euriari du. Euskal Herrira euria iritsi da aspaldiko partez. Ze Donostian ari du euria, baina uste dut prebisioak ere Euskal Herria ia osorako ematen zuela euria, beraz, beste txokoetan oraindik euririk egiten ez badu, badator, laizter dator. Eta beste berria, gaur arratsaldeko 4etako boletinean, Ariako lankidek aurreratu dutena, Yolanda Díazek sortu duen Sumar plataforma politiko berriak, izango du, galiziar bat buru eta galiziartasuna zarro dagoen norbait, baina euskaldun bat gure kulturaren eredu eta zutabe ere baden, Bernardo Atxaga, bere kultura, ez dakit, arduradun edo izango dela, eta tira, harritu gaitu notiziek, baina egia da Bernardo Atxaga, giro politikoetan, eta Podemos alderdiarekin azken urteetan, ibilde luzean beste hainbatekin, badakit Miren Larrionen hautagaitzan ere oregontzela, badakit momenturen batean ezkera abertzalearen giroan ere bai, eta bide asko egin dituela, eta jorratu dituela politikatik gertu eta bere babesak adierazten, baina pelikularen azken txampa honetan ere, Bernardo hori urte batzuk geratzen zaizkiola, baina ez dakit, batean horrelako erronka bati heltzeko ze animatuta dagoen gizona, bejon deiola, akaso martxa hontan, ez dakit, Espainiar estatuko kultura ministro bihurtuko da laizter. Hori, gauza kontatuta, arratsaleko 4:23 minutu abiatu beharko dugula gaurko saioa, Maria Romero Laspirrekin alfombra gorrira joan behar dugulako. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hore faltan botatzen nuen Goiuri. Zer? Maria Romeroren aukera musikalak. Oso onak izaten dira. Faltan botatzen dituen bai, benetan. Askotan esan dizu, badakizu baietz. Eta nik Gema Hayesen Palomino benuen ezagutzen. Oso kantu polita da, Beste momenturen batean guk gainetik itzegin gabe ere jarriko dizuegu. Akaso ez gaur, baina datorren astean edo lasai entzun dezazuen. Eta bestela bilatu, Palomino, Gema Hayes. Hayes, nola esaten da? Barkatu, eske gauza bat gertatu da. Eusnop _ bat kontuak dagoneko egindu meme bat Bernardo Atxaga eta Yolandarekin. Eta zein da? Hartu du, Yolanda eta Bernardo Bilbon elkartu zireneko, edo ez dakit gaurko den argazkia, edo edabideetan agertu den argazkia, hemen daude kafetegi batean, kafe Iruñan, eta Eusnop batek egin duena da, Yolanda Díazek dio Bernardo Atxagari. Imaginatu, Nardo, Ministerio de Merendolas. Bastante zale gara, baina nik uste dut, sarriren argazki hori, eta Erasmusa itzela, hori baino berik ez da egite egingo duen, oso nahi dut ez. Baina bagoaz, Maria Romero Laspirrekin artea eta modaren inguruan aritzera, zinemaldiak kokatuko gaitu, baina zinemaldiak kokatuko gaitu honetan guztietan, munduko hiriburu nagusietan modaren hilabetearen bitartean, Maria? Hori da, bai, dana batera. Modaren hilabetea, zinemaldia, orduan gabiz hemen inspirazio pila batekin, erropa jasteko eta erropa politak ipintzeko. Gu ez gara jun alfombra gorrira, ez digute inbitatu. Egia da. Baina oso, ez dakite, ongortian ja martxan daudana normaltasunean berriz ere, egon dira, beste jaialdi batzuk, zinemaren jaialdi batzuk, Venezia eta bar, eta modaren asteak, eta hilabete guzti hau, bai martxan daude hiri guztietan. Hasi zen New Yorken, aurten denok egin dute desfilea gutxi gora bera, diseinatzaile guztiek, Marni, Provenza Sauler, eta bar,
Eta gero Londresera joan ginen, ez? Eta bueno, Londresen gertatu dana da, modaren astearen erdian, erregina hil zela. Ai. Eta, bueno, batzuk, pasarela batzuk eta dana, kanzela oin ziran. Bai, ez? Lutuarengatik, bai. Batzuk erabaki zuten, ez zutela euren desfilea egingo. Hori da. Isabel hiltzelako. Gero, kuriosoa iruditu jata be bai, gertatu dela, kolekzio bat baino gehiotan, igartzen zela pixkat, zerbait bazekitela. A ber, 86 Bai, bueno, urte zituen. beran zen narrar, 100 urtekin nintzen. Bai, egia da. Bai, Eta beran amabe bai, 100 da... ez dakit guk batean kriston informazio gaindosi eduki dugu, baino aurreko asteetan edo jabeteetan ez da hitz egin ontaz, akaso erresuma batuan bazekiten gaixo zegoela, edo bazeuden zurrumurruak Bai, haren osasunaren ingurukoak, eta igual horrek zerbait bideratu du. Ekitaldi gutxiago bisitatu zituen, azken urtean, nik uste dut mundu guztiak bazekiela... A ber, ez da dila, ez Zuela luzaroago iraungo. Ez dut uste bigarren kafearen entzule asko ongo direnek, ikaragarri futbolzaleak, baina esan behar da, behingoz argi, Realak Manchester United gain dituzuela erreginaren eriotzari esker. Egia da, egun hartan bertan izan zen Benetan? futbol partida. Lehenengo sustoa egon zan, bertan bera geratuko zan, erabaki zuten berandu egizela, eta klaro, gero penalti bat pitatu zuten Realaren alde, noski, zuk pentsatazadu, erresuma batuko agintarien kezka. Manchesterren, milaka eta milaka pertsona zelaiean, Manchesterek irabazten balin badu, ospakizuna egongo da, eta ezin da ospakizunik egon erregina hilen egunean, honek, eta orduan, nik uste hori egontzala. Nik ez nekien, hau nere teoria bada, Bai, ez dut jarraitzen asko. Nere lagun realtzaleak asartu egiten dira honekin, baina nintzake harrituko guztiz, Ui, nik pentsatzen nuen zela, jokalariak triste zeudelako, eta orduan ez zuten oso ondo jokatu. Baina oso erregina... Ez dut futbol asko jarraitzen, baina Manchesterren ingeles asko daudenik ere ez dakit. Ja, ez dakit nik ez da. Ja, hori Nik ez dut kontrolatzen futbola. Nik ez, hori galdutan nabil ni futbolian eta gauza horietan. Baina, bueno, Carlos Arguiñanok berari galdetuko diogu, ze egin ditu txiste pare bat azken egun hauetan erreginaren heriotzari buruz. Bai, ez dakit. Bai. Arguiñanok beti egiten ditu horrelako Txiste hona. Horrelako txisteak, horrelako lotxagabe, bai. Hori, ez dakit, hori erresuma batuan oso erregina saleak dira, eta orduan hori bai gartzen da, ze azkenengo kolekzio hauetan erreginaren erreginari omenean egindako gino pila bat egon dira kolekzioetan. Eta kurioso iruditu jata, ez? Ze kolekzio hauek ez dira egin oindala hilabete bat, ja badoaz, ez? Denbora sortzen. Bueno, gauza hauekin agian gertatuko da, prest daudela, ez dakit kasunetan horrela izan denez, baina zerbait daukate prest, eta erregina gaur hil edo hemendik 6 hilabetetara, 6 hilabetetara hiltzen balima da, orduan kaleratuko dugu kolekzio hau. Edabidetako, nola izena dute? Norbait hiltzen denerako prest dauden artikulu eta reportajeak, Epitafioa ez. Ez. Bueno, bai, preste Epitafioak izaten diren horiek. Bai, izan alda, gero Rusiako gerrakin bebai, gerratearekin justo aste hortan bebai, ez dakite pasarelak egon ziren, edo modako zerbait egon zen, eta baita gino bat egin zioten Rusiako eta Ukrainiako gerra honi. Orduan, izan daiteke dena daula lehendikan prestauta, gertatzen baldin bada zerbait, ateratzeko, ez? Eta holan Londresen nerik gehien gustatu jatan kolekzioa edo pixkate bereziena iruditu jatana, izan da Nancy Doiakaren kolekzioa. Diseinatzaile honen 3. kolekzioa da, presentatzen duena Londreseko astean. Eta beran soinekoa dira holan transparentziekin eta korseterian inspiratuta, eta, zinemanilea hueltan, igarritu dobe bai, tendentzia pixkat hori dala, ez? Eramaten direla pila bat soineko haue transparentia betikan bakarrik dakasuna barruko arropa, eta pixkat hori, biluzik edo zoaztena, eta hori barruko erroparen garrantzia edo, pixka buelta, ez? Streamingetik jarraitzen dutenek, ikusiko dute irudiren bat, kolore gutxi ez da, Nancy Doiakak. Eta gero beste tendentzia bat da,
Blackies beltza. Blackies beltza. Blackies beltza. Eta aktoreak barkatu modeloak Ainhoa izena eramango du. Beste tendentzia, eske gaurko tendentzia, osea, ongo zinemaldiko tendentzia izan da Blackies Blackies beltza. beltza. Osea, soineko asko beltzak. Bai, egia da. Orain ikusten ari garen hau esaterako, zuk Maria ezin duzu ikusi, ezta? Bai, bueno, hemen dakat, Bai, baina, ez dakite zuek zein dakazuten. Nancy Doiakaren 2023ko udaberriko kolekzioko 5. luka. Da, wow. soineko beltza baino, luzeagoa da. Bai? Ja ez da hain barruko arroparen girokoa besteak bezala. Oso politi iruditzen zaite, naiz eta... Bai, jolasten du pixkat beladurekin be bai, Osea, badauz prenda batzuk direnak transparentzia eta pixkat prenda opakoagoak edo korputz gehiagokin. Barkatu, Goiuri, zure guauze izan da. Gai izan izelako diseinatzailearen izena urtea eta kolekzioan noiz izango den esateko. Bai. Nancy Doiaka Spring 2023 ready to wear, osea, hainbeste irakurtzeko gai ere naiz. Bai, bale. Zerria. Ez zu gehiago parte hartuko, hemen moda zea honetan. Oraino tontoa dan, ez zer esango. Bai, bueno, gaur dotore nazu etorri zara ba, Amerikana jantzita. Gaur ere bai. Ze dotori. Bai, esan dieta horten, Amerikana da nire iraganeko elemento bat, Amerikana pilo bat, eta garai batean Amerikana jantzen nuen beti. Eta armatzat urte, desente Amerikana jantzi gabe. Oso tarteka, baina egunerokoan gutxi. Eta horten esan diet, bigarren kafe guztiak Amerikanak egin goitu. Bai, eta Blackies beltza, gaur bai Blackies beltza. Gaur Blackies beltza, baina ez beste egun batzutan kolore gehiarekin. Amerikana koloreduna baditut, kuadrodunak baditut, panazkola retro batzuk ere baditut. Orduan, denboraldi hontan, beti... Den Amerikana. Oso ondo. Bai, bueno, egunen batean bero egiten badu ez, baina Ikusiko dugu. Erresa da, gure laborategian pertsa batean Amerikana utzi eta egunero horrengo da. Zarrian itzazoaren zabela iraganeko esaldiz. Bueno, eta New Yorketik Madrilera egiten dut salto. Eta Madrilen, niretako interesgarriena diseinatzaile berrien kolekzioak izan dira, ez? Reparto estudiok irabazi du aurten, sortzen duten, txapelketa edo Ego da diseinatzaile berrien aurkezpena edo pasarela aurkezpena. Eta aurten reparto estudiok irabazi du. Reparto estudio da marka bat sortuta dauna bi diseinatzaile bitartez. Bat da Ana Biglione eta bestia Margil. Eta Ana Biglione da Gipuzkoarra. Gile Biglionen zerbait izango da, ez? Biglionea inbeste ez dira izango. Ez dakigu, bale, ados. Behar bada. Eta, nik ezagutzen ditut asko, nire lehengusuaren oso laguna dira, eta batzutan indogu, nire kolekzioen argazkiak beraien erropakin. Eta, asko postu dezta, azkenean beraiek da osazten, eta egiten dituzten erropa nahiko arriesgatuak edo ausartak gehiago. Baina nik uste azkenean gero eta lan hobia ari direla egiten eta posten nahi pila bat, eta gero bai beraien tendentzia, beraien erropa da oso punk glam estilokoa. Eta bai hori ikusi izan dugu bai gero zinemalian, ikusi komentako dugu beranduago, baina tendentzia bai modan ari da jartzen, ez berriro punk edo pixkate rebeldeago bihurtzea eta ezain dotore eta ez dakit, korrekto, ez dakit, zuzen jutia, pixkat moldeak apurtzea eta eramaten denatikan ateratzia eta pixkat arriesgatzea. Da pixkat 80ko hamarkadako moda, ez? Bai, pixkat, eta baita Sex Pistolen estetika, ez? Punk estetika... Punk edulkoratu xamarra, ez? Bai. Badu punkaren gainean azukre pixkat botatako diseinuaren usaina, ez? Bai, baina Onain ez goiuri. Oso ondo. Ez pentsatzen ari nintzen, hiri nagusi hauetako etxe guztiak oinarritu direla Fermin Muguruzan. Ze koloretan beltza, Blackies beltza, eta rolloan punki.
Fermin bezala? Fermin etorri da, txalekoa, korbata, dotore, eta gero gainean Txupa. kortatuko txupa. Ba hori da modan da ona. Bale, orduan badakizu, hemendik aurrera modako arropa jantzen nahi baduzue, inspirazio iturri bezala, Ferminen argazkiak. Orduan biadozu pixka kombinatzea zure amerikana horiek, ba ez dakit. Ni naiz Txapa batzuk jarri behar dizkigu. Post-klasikoa naiz. Ez dago hor bukle batean bizi naiz, ez dago gehiago. Edo biadago igual amerikana bat olan tipo eskozesa, edo lan. Hoi da. Horrelako nima badaukat. Vale. Eta gero txapa batzuk jarriko dizkigu. Ez. Bai. Barkatu, osea, nire bizitzako amets gaiztoa da norbait pin batekin datornean zure kamiseta, zure amerikana edo zure alkandora zulatzera. Geldi gor! Kito parau! Txapik ez dute zulatzen. Bueno, bingen zupiria kultura sailburua, mentxatxan daukagu. Iaia sartu eta entrevista egingo diogu martxontan. Bida, amerikana panazkoa arekin dator. Mikropana igual da hori? Oso klasiko doa jantzita, Oso klasiko. Aizue, alfombra gorrira egingo dugu salto. Mundu mailan Madrilen, Milanen ere izan dira noski Londresen, baina alfombra gorriak eman dizkigu aukera batzuk ere, ez? Bai, hori da. Bazkenean igarri da, ikusi da. Zelan, modan da ona, inspirazioa dela bai, alfombra gorrian jasteko, ez? Eta, esan dezuten moduan, Black Beltza izan da tendentziarik handiena. Catalina Sopelana, Ana Castillo, Loreto Mauleón, Natalia Molina, Penélope Cruz, ia denak beltza jantzita torri dira. Ez dakite ikusi dituzuen beraien soinenkoak, baina adibidez, Catalina Sopelanak lehengo egun, estreinaldiaren egunean, zeraman soinekoa, da Nancy Dojaka estiloko soineko bat. Egolan transparentziekin, Diorren soinekoa da, baina, tendentzia horretan, ez? Beltza, transparentziekin, korseteriaren inspirazioarekin, eta bar, eta bar. Eta, adibidez, Ana Castillok bebai jarraitzen du pixkat punk transparentzia tendentzia hori, azkenean, beraman zuen soinekoa bebai beltza, transparentea tatxuelita edo metal satitxoekin egiten zituena silueta bat moduan. Eta gero, Loreto Mauleón beti bezain dotore eta elegante, oso minimalista, baina oso dotore eta oso guapa. Eta Penélope Cruz, beran Chaneleko soineko klasikoekin, Penélope Cruzek egiten du lan Chanelekin, eta beran alfombra guztiak Chaneleko erropakin egiten ditu. Hemen txatean jarri digute, niri asko gustatu zitzaidan modelo 77ko txaketa horia eraman zuela aktoreak. Ez naiz akordatzen, Miguel Herranda, modelo 77ko aktorea, eta orentxe erakutsiko... Miguel Herrantzek eraman zuen alkondara tipo hori beltz bat, olan pixkat fluorra, eta bebai, zerbait desberdin alfombra gorrirako, gaude kostumbrauta ez, mutila beti juten direla trajian, eta bera, pixkat ausarta izan zen, koloria eman zion, eta gila zen oso guapo zegoan bebai, zerbait desberdina, baina ala eta guztiz be, nik uste dute dotore eta... Janazkatu gara, ez da? Mutilak traje klasiko batekin eta neskak egunero soineko desberdin bat. Hori da. Pixka hori bai dagoela modaz pasata. Nik uste baietz. Eta gainera, hemen igarri da, ontzen, aportu direla pixkat, elegantziaren molde guzti horiek, eta aktore eta aktriz asko torri ala, pixkat libreki, batzuk botakin, enbede takoiak eraman pasadelara bot altuak, adibidez Barbara Leni edo Natalia Molina, eta mutila baita, etorri dira zapatiletan, hori trajerik barik, pixkat, libreago, informalago, baina lata guztiz be dotore. Alare, badago zerbait alfombra gorriaren bestaldean, oso politi iruditzen zaidana, eta da aktoreak topatzen dituzunan, hemen ez zurrela inguruan, aldezarretik egunerokoan. Eta lehenguan, Loreto Mauleonekin topo egin nuen jatetxe batean, eta zeuen olako peto goitiberako batekin, lasai, oso ondo jantzita, baina beste outfit guzti horiek ere, egunerokoaren, akaso behatxetik gertuago eta bar, baina bai, pixkat alfombra gorritik garatago ere, egunerokoan badago hemen ardura bat, ze jantzi, eta pixkat hola relajatzen direnean ere, gauza bolitxeri bitzen zait. Eta hauzan jantzi relajatu bat, baina aldi berean oso ondo zegoen, bai, oso dotore zegoen. Bai, eske kaletikan bai dotore bilaltzara edo zein konjuntokin. Egia da Donostin jendia nahiko dotore doiala beti. Ez dagoela galtzen,
igual Madrilera soiaz edo beste hiri batera beti esaten dugu hau, ez? Askoz libreagoa da jendia eta igual ez da hainbeste pentsatzen, ez? Lan ateratzen den egunean ziar. Ez da makillatzen, ez du, ez dakit, orraskera bai, pues, pixkate informalagoa, baina Donosti mundu guztia doia pixkaten punta blanco, oza. Eta, bueno, ja, depende ze zonatera zoia zen, gero eta gehiago, nik adibidez, mugitzen nahien zonan igual gutxio, baina, jute maldi mazara zentro eruntz, ero ja, bueno, ez dakit, antiguo eta, bueno, ez dakit. Donostiko klasikoak diren pertsonak, bai, oso, bueno, dotore eta txukun juten dira beti. Gero denetarik ikusten da, ze pasa dira lehen bikote bat, barbietak entziruditen, tipuaren horrazkera eta guzti zenkeen, oso gauza kuriosua. Claro, gainera mendikan, dakagu pasadela bat. Erakusleio, bai, honetan. Gaina, jendea pasatzen da relajatuta. Ez daki, hemen Goiuri eta Biok eta egunero dagoen hirugarren orkezleak edo kolaboratzaileak edo gonbidatuek dena ikusten dugula. Eta batzutan jendea azten da bere hilea ondo txukuntzen edo pixkate makillajea repasatzen naiz gune hontako kristaleran eta gu bestaldean gaude begira. Oso ondo daukazu hilea, maja. Oso bulet izaten da. Divertigarria. Bere xarma dauka egia esan. Bueno, guazen aurrera, ze dagoeneko Luro Laizola ere gurekin daukagu eta laiztere aurkeztu beharko dugu, baina, akaso Luro Laizolak dagoeneko nahi du parte hartu gure elkarrezketa honetan, eta horretarako bere mikroa prestatu behar dutze, aztuta nengoen. Baina, bai, gurekin prest daukagu eta segituan galdetu beharko diogu, berak asko begiratzen dion, erroparen kontu honi, zinemaldian pelikula estrenatzen duen zuzendari bat izaki ardura hori sentitu den ala ez? Luro Laizola, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Sentitzen duzu ardura hori? Egia esan bai. Bai, Ze hona, nik espero nuen ez esango zenirela, baina oso ondo baietz. Baietz ere balio digu. Bai, gainera neko presionatuta sentitu nahi zekalari zineten esaten ez, Donostiko denak dira superdotoriak, ni donostiarra naiz, eta batean esan dut, ostras, gaur, egia esan, ez dut nire burua begiratu ispiluan etxetik atera aurretik. Gauzat esango dizut, ari zara Loreto Mauleon bat egiten. Casual eguneroko arroparekin, txaketa bakero horrekin, zoragarri. Bai, ez daina egia da gertatu zaidala, karo, lehenengo egunetarako, bai egin nuela gainera amari eskatu nion egiteko nerekin etxean. Prueba de vestuario. Zeona. Egun honetan estrenoan soineko hau. Urrengo gunean goizean hau arratsaldean ez dakitzer. Baina, klaro, ja, zinemaldia bukatzen ari denez, gaur benetan esaten dizuet, osea, ja, izan da, bueno, irratian daukat elkarrizketa, beraz, berdin du nola noan jantzita. Sekretu bat esango dizugu. Kamarak daude. Ai, ama! Benetan ez nekiela. Baina oso guapa, Bueno. Osa, egia da, hori, azkenean ikusten dut, egon biazarete dela gainera nervioso, azkenean, igual, ez hauzi, bueno, nien nintzen egongo ditxuta, ez? Olako galetara eta aurkezpenetara, eta zei pini, zelan, ez dakit. Bai, mira, gutxienez egia da nire kortuak zabaltegi eta bakalera sailean hartu denez parte, ez da sail ofizialan egotea bezala, ez? Baina adibidez, Mikel Gurrea laguna daukat. Atzo zain genuen hemen, zuro orkesten. Eta, karo, berak bai zeukala, alfombra gorria, kursalen, eta ordan azte bete lehenago bidali nion. Zer jantziko dezu? Eta bidali zidan modeloaren argazkia. Zan nion, oso guapo. Bai, ez que, a ver, azkenean, claro, ez que, naiz eta zure lana da hori, baina ez da zure lana ez da alfombretara jutia egunero. Claro. Eta igual Penelope Cruz oitzuta dau, porque eguneroko tasunean da. Eta seguro asesoreren bat daukala, nik uste. Eta armario virtual bat. Nik uste daukala aplikazioan mugikorrean jartzen duela bihar nuen egingo ezulo Donostia Maria Cristina. Eta Maria Cristinako bere logelan agertzen dira 10 jantzi aukeratzeko. Nik uste bai. Ez? Nik uste Penelope Cruzek ja baduela aplikazio hori. Seguro bai. Asmatu gabe dagoen edo akaso existitzen den aplikazio hori. Seguro. Zure ikusi duzu? Bai. Zer polita. Bueno, eske gainera nik egia esan zorte auki nuen, eta bakalera etorri ziren soinuaren proba egitera, eta horretan ja ikusi nuen oin dela hilabete batzuk. Eta emozionatu ninduen asko, ze esaten dizuean bezala, Mikel laguna handia daukat, eta ordan ikusten dezunean lagun bat horrelako pelikula bat egiten, eske flipatzen dezu. Neri gehien gustatu zaien gauzetako bat izan da, aktoreak increíble daude, baina Mikel izaten dio behin eta berriz, nire ustez da pelikula bat badoala violentziaz betetzen pixkanaka, eta ez da pentsatzen dezun zerbait, baizik eta dela pixka bat sentitzen dezun zerbait, guztiak estanda egiten duen arte ez. Iruditzen zaineri benetan, eta lehenengo pelikula bat da,
Bai. Egiten duen lehenengo pelikula da eta gezurra dirudi ze dauka kriston heldutasuna. Ez dugu askoz gehiago itzen gozuri buruz, Mariak eta zuk zuen gauza kontatzen nahi dugu, baina etzen Mikeli esaten genien, Mikel gainera, pelikulak dauka aurrekontu estutasuna izan ez duen pelikula baten itxura. Eta izan du, esan zigun, 22 egunetan, 24 egunetan dago grabatuta. Jo, behonde izula. Baina, tira. Ea ba, zer dioen epaimaiak, ea zer dioen publikoak, baina mendik gure amodio guztia Surori eta Mikel Gurreari. Baina, hoxe, alfombra gorrian kokatuta gaude, Juliet Binochen inguruan aritu beharko dugu ere, eta Carlos Sauraren Las Paredes Hablan hori ere aipatu nahi zenuen, Maria, beraz, ezkar asko gehiago galduko. Juliet Binoche, bueno, beran zinemaldia izan da, osea, 2 pelikula aurkeztu ditu, eta bada, adibide bat, zelan Junalesaren alfombra gorri batera, soineko batera eraman barik, eta oso dotore, eta oso guapa, eta oso estilosa, egon. Berak egin zuen Blackies beltza bat. Bat esan edet baina. Ez? Blackies beltza, baina gero kolorea sartzeko dira. Baina gero kolorea. Bai, eta kolore oso polita, eta, bera da oso dotorea, eta oso aktriz, zoragarria, eta, aipatu imian, eban. Noski bai. Eta Biki Luengo, bebai Blackies beltza, junzan beltzez, eta bebai tendentzia horrekin pixkat lehenzeroa soinekoa. Astutan ekala. Eta, ikusi direla bebai, guzkitako betaurrekoak alfombra gorrian. Hori ez dugu komenta, baina... Hori protokoloak zer dio, horren inguruan? Berezia iruditu jata. Protokolarea usten ari da pixkanak. Hori da, dana apurtzen da, ja, vamos a romper. Oso ondo, bale, ados nago. Zoragarria iruditzen zait. Ja, justifikazio ez baina gaurko egunez jaio zen Ray Charles, ez da? Bai. Esango dugu hor, guzkitako betaurrekoak beharrezkoak direla gaur ere. Ez, bere estetika hori zan. Itxua zalako. Bai, baina igual dio, baina bada pixket imaginario bat, ja. Bale, oso ondo. Pentsatu egin behar dut, txistean inguruan. Baina ez da txiste bat, enoen txiste modura esaten. Dena dela, gaur eguzkitako betaurrekorik ez, ze jazta. Euskal Herriko txokoren batean oraindik eguzkia baduzue, konta iguzue, eta batez ere gozatu. Aipatu behar ditugu, batetik, Carlos Sauraren Las Paredes Hablan, baina alfombra gorriekin amaitu horretik, bai esan behar dugu aurten euskal diseinatzaileen presentzia. Gutxi. Hori pena bada, ez dakize pasatzen da hemen. Teoria badaukagu Goiurita biok. Bai, nik teoria badaukat. Ez dala ipintzen kontaktuan, euskal, eta ez euskal bakarrik, etortzen direzen, produkzio, direktore, zuzendari, aktore eta barrei, zelan ez jake ipintzen kontaktuan bertako diseinatzaileekin, hor interkambio bat egoteko eta bientzako zerbait polita sortzeko, ez? Ez dakize pasatzen da? Ni nire teoria da, aurten, ze beste urtetan presentzia gehiago egon da, eta aurten ezain beste, nik uste dut izan delako, aurten emakumezko aktore euskaldun gutxiago daudela. Zinemaldiko programazioko pelikuletan ze dokumental asko dago, eta beste pelikula askotan gizonezkoak dira protagonistak, eta hor beti zailagoa izaten da, ez? Janzkeran eta alfombra gorren, gauza berriak janztea. Hori ere aldatu beharko da, noizbait? Eneko Sagardoiren inguruan aipatu genuen, ez? Asko zaintzen duela bere jazkera eta kontaktuan izaten dela, hainbat diseinatzaile edo asesorekin eta bar, baina egia da, oraindik ere emakumezko aktoreak bereziki, zuzendariek baduzue lur horre puntu bat, baina aktoreak dira bereziki, igual alfombra gorriaren distira hori euren ganatzen dutenak, eta ez da teoria guztiz... Duela 2 urte presentzia handiago izan genuen, baina Akelarre pelikula genuelako, eta Akelarreko neskak protagonistak, neska talde bat zen, euskaldunak gehienak, eta jantzi zituzten, hemengo diseinatzaileen jantziak. Aurten ez dugu eduki horrela... horrelako pelikularik orduan, agian aukera gutxiago alfombra gorrian horrelako gauzak ikusteko. Nik ulertzen dut, azkenean, aktore famatuak eta badakatela beraien estilista, eta estilista jartzen dutela aukera hauek, ez? Eta beraiek aukeratzen dutela aukera hoien artean. Baina, ez dakit. Egon direnen artean nik bat aipatu nahi dut. Bai? Bai. Nik beste bat. Nik Aitziber Garmendia aipatu nahi dut. Bale. Euskal Zinemaren gala aurkeztu zuen, soineko gorri zoragarri batekin, horrela Hollywoodeko 50 markadako aktorea zirudien, soinekoa Iraia Oiartzabalen Getari markakoa zen,
Eta bueno, hemen egindako soinekoa, hemengo aktore eta aurkezlea, eta bueno, guapa ez, guapísima. Itziber Garmendiak badu gaitasun hori diba situazional bat izateko. Oh, wow. Igual dioze egoretan kokatzen dezun, kamiseta utzi batekin antzerki batean ez da zer egiten edo gala baten aurkezpenean beti gokitzen da ez da zetazko guante bat bezala, da zein egoeratan, draman, komedian, zoragarria da, esango dugu, laguna ere bada, eta musi bat hemendik, Itziber Garmendia, maite zaitugu pilo bat. Zuria zein zen, Maria? Neria da Carlota Pereda, Zerdita pelikularen zuzendaria. Berak Kotoi proiektuaren soineko bat eraman zeman, beltza bai, eta, Kotoi proiektua da Fani Alonso eta Maialen Porroire proiektu bat, bion artean sortu dutena, biak dira diseinatziak eta proiektu berria sortu dute aurten. Eta, postu inzestan ikustia beraien soineko bat alfombra gorrian, eta, gainera Zerdita pelikula bebai, nik uste dut harrera nahiko nauki dauela, eta polita iruditu zaitzaidan. Eta oraintxe zinemaldiko izarren artean izarrak. Hora gertu da Nerea Ama Eskaparateren bestaldean, urtero etortzen dira zinemaldira, horten outfitarekin kezkauta zegoen eguraldiagatik, eta muxu bat, bai, ama, eta bere lagunei, Izarretan izarrena. Barkatu, Maria, hor geratu gara dena gara behi da, eta... Oso guapa bai, oso guapa. Dotore etorri dira. Bai. Hori. Nik uste dut, urrengo urterako, Mercedes, ez dakit, plataforma bat sortu bia dugu edo zerbait sortu bia da. Guk lagun dezakegu, zu diseinuan zauden sortzaile izaki, mugimendu horren parte izateko beharrean zaude, egingo dugu zerbait, baino denborarekin. Hau martxan jarri behar da, otsailean. Bai, edo leheno igual, Igual jasi beharko dugu martxan jartzen. Igual jasi biagara, bai. Olatuaren aje horretan. Askar, artearen arloa jorratzen duelako Carlos Sauraren Las Paredes hablan, azkenean berandu ibiliko gara, eta beti bezala, Maria Romero Laspiorekin azten gara izketan, eta programa oso egin genezaken. Baina laizera gurtu behar dugu, beraz, lau zertzela da. Holan, artera bueltatzen pixkat, Carlos Sauraren pelikula Las Paredes hablan, berakin dau dokumental bat, artearen pixkat sorkuntzaren inguruan, zelan pareta eta mihisearen arteko, zelan paleolitikoan sortu ziren marrazkitatikan gaur egunera egondan evoluzioa eta zer den pareta edo zer den horma eta bertan sortzen den artea. Eta paina bat, azkenean oso pasea gutxi egon dira, nik uste dut pelikula horenak, uste gala baten eman zutela pelikula, eta gero beste pase bat, baina nik uste dut bakarrik prentza prentzarentzat eta espero dugu, horrelako gauzak bebai sortzea, porque artaren inguruan ez dira sortzen pelikula asko, eta gogoa da kat ikusteko. Pintza baltzen dela eta ikusteko aukera dugula, kasu heldi zaiokegu filme honi lasaiago eta luzeago? Hori da. Estrenatzen dutenean, berriro, aipatuko dugu. Eta hori, eta gero, pelikulen kartelak, eske netorren pixkat hipnotizauta, pila gustatzen jataz kartelak. Eta, ez dakit, oso politxa irutzen jataz, zelan da ondo nosti karteles beteta eta... Eta aurtengo, niretako oso polita iruditu zaidan, kartel bada, la consagración de la primaveraren kartela. Oso, ez dakit, irudi polita holan lorekin eta ematen du Eva edo, Venus edo, Eva bat, Adan falta da, baina Evaren irudia eta loreak, ez dut ikusi pelikula, baina... Adan dago pelikulan. Eva kartelean eta pelikulan. Bai da. Utziko jazu... honi zalantza bat jartzen. Niri, la consagración de la primeratik gauza batzuk gustatu zaizkit, beste batzuk ez, baina gustatu ez zaizkidenan artean da la consagración de la primavera, Stravinskiren lana pixka bat justifikatu gabe dagoela izenburu horretan. Baina are gehiago kartela ikusi nuenean lora hoiek ere iruditzen zaitu izenburua justifikatzen dutela gehiago pelikula bera baino. Orain, kartela estetikoki oso polita da. Eta pelikula? Itza egingo dugu. Itza egingo duzu? Luze aztertzeko... Pena bat, gustauko jatan pelikula gehiago ikustea, baina azkenean lanakin ez izan dugu. Luze aztertzeko modukoa, hemen izan genuen Telmo Irureta, arekin aritu ginen, ari ere plazaratu genion
pelikularen tesi batzuekin edo bere iritzi batzuekin erabat ados akaso ezkinera egongo, pelikula politikoa da oso, polemikoa ere, santzuen Telmok, ikusteko modukoa, ze irikitzen du horre espazio lauso bat asistentzia sexuala eta prostituzioaren artean, delikatu xamarra dena, ez du katuko. Baina ikusteko moduko pelikula da, hori zalantzari gabe ematen du gero zer pentsatua. Gogoz geratu naiz pelikula asko ikusteko, Zuro baita eta Zuroren kartela baita irutzen zait oso polita. Bueno, Zuro, abenduak 2 zinemaretoetan. Estrena 2 de desembre. Horixe. Aurtengo, negua dakagu dana agenda guztiz beteta zinemara joteko. Maria Romero Laspiur, placer bat, mil esker, eta laizter arte. Bai. Egongo gara. Adio. Aizue, az esango dizuegu gozak serio aztertzen erasi bar dugula. Luro Laizola jarri du hemen gurean iaia auterturiat balitz bezala, iaia ahaztuta, ahaztuta ez, baina kontuan izan gabe, zinema zuzendaria dela, eta gor, bere lana zitze egitera etorri dela, eta asko gustatu zaigula gainera bere lana. Baina laguna ere badenez, pixkat konfiantzak nazka ematen duen horietan, sartu du hemen gurekin, baina bagoaz, haren lana aztertzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. La luz que en tus ojos arde. Izenik ez duena, ez dela existitzen irakatsi ziguten. Agian horregatik, Bigarren kafean, kontzeptu guztien izenak ezagutzea gustatzen zaigu. Badago, behin baino gehiagotan aipatu dugun bat. Baader-Meinhof sindromea. Noizbait gertatuko zitzaizuen. Hitz, pertsona edo gauza berri baten izena ikasten duzue lehenengo aldiz, eta bapatean, epe lapur batean, leku guztietan ikusten duzu hitz hori. Andreas Baader eta Ulrich Meinhof armada gorriaren frakzioa taldeko militanteen omenez jarri zioten izena fenomeno horri. Burmuinak errepikapenak erabiltzen ditu sekuentzia posible bat osatzeko. Eta horretarako, patroi baten elementu gisa errepikatzen ez den edo funtziona ezin dezaken guztia alde batera uzten du. Badirudi, Luro Laizolaren garunak ez duela horrela funtzionatzen. Errepikapenetatik ies egin du Dolores González Catarain Joiesen inguruko filme bat egiteko. Beste alde batetik begiratu dio errelatuari. Joies mitotik haratago doan emakume bat izan zelako. Ulrich Meinhof sindromea zaratago doan emakume bat izan zen bezala. Joiesen 3. kuadernotik abiatuta, gure barnean bizi diren emakume guztien omenezko pelikula bat egin du Luro Laizolak. Edo hori iruditu zaigu behintzat. Berak argituko digu. Arratsaldeon, Lur. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ondo. Zuk edukituzu pelikula gehiago ikusteko aukera? Ez ditut aurten gehiagi ikusi, egia da zuzendari bezala egon naizenez, elkarrizketa bat eta beste ukiditu dala, eta, gaur goizean bai jo naizela ikustera Los renglones torcidos de Dios. Baina ez zait ere gustatu. Eskerrakena izan joan azkenean, sarrerak hartu nituen, gero... Bai. Eskerrak. El agua ikusteko aukera ere uki nuen, ze hori 3. kuadernoa jartzen zuten saio berean zan, eta El agua Elena López Rieraren pelikula bai gustatu zitzai dela asko, Zuro ere ikaragarri, baina ez ditut askoz gehiago ikusi aurten egia zan. Lasai, etzara bakarra, beste gonbidatuek ere gehienek horixe esan didute. Eta guk esan behar dugu, guri gustatu zaizkigunen artean badagoela 3. kuadernoa. Ze ondo, ilusio handia egiten dit, eskerrik asko. Berezia da, filme hau, ze, ikusi ez duenarentzat,
Gauza asko gertatzen dira filmean, baino ikusten dugun bakarra bi emakume eta leiho bat dira. Nola zein izan da pelikula honen hazia? Bueno, hazia esango nuke izan zala Joyes desde su ventana liburuaren irakurketa. Bertan dakizuen bezala Joyesen egunerokoak jasotzen dira. Nik lehenengo aldiz liburu hau irakurri nuen 17 bat urte nituela eta momentu horretan ja impresionatu ninduten Joyesen hitzek, ez? Gelitu zitzaidan hor, markatuta nolabait gertatzen da, ez? Batzutan liburu batzukin. Eta urteak beranduago, pixka bat nire zine proiektuekin hasi nintzenean, 80ko hamarkadaren inguruan ikertzen ari nintzela, itzuli nintzen liburu honetara. Eta hori dudarik gabe niretzako da pixka bat proiektuaren hazia. Aldi berean badago oso erreferentzia garrantzitsuan niretzako. Zuk oso ondo deskribatu dezun bezala, bi emakume eta leiho bat eta irakurketa bat, ez, besterik ez. Marguerite Durasek egin zuen Le Camion izeneko pelikula. Gerard Depardieu. Hori da? Eta pelikula horretan ikusten ditugu Marguerite Duras bera eta Gerard Depardieu gidoi baten irakurketa egiten. Egia da! Orduan, klaro, ni proiektu honetan lanean ari nintzela, batetan esan nuen, bagian funtzionatu dezaken dispositibo bat da, ez? Nolabait dispositibo honek uzten dizulako, nik esango nuke, azkenean filmatzen dezuna, hitza dela. Eta hori lortzeko iruditzen zitzaidan baitzala oso dispositibo interesgarria. Aposturrek funtzionatzeak eramaten du ikuslea, edo Google bintzat bukatu eta pentsatzea, ze gutxirekin zenbat egin duen lurrek hemen. Baina iruditzen zaita askotan, gauza senzioenek eramaten zaituztela gauza komplexuenetara. Eta zinearen kasuan gainera, behin eta berriro esaten detez, baina niretzako hitza oso garrantzitsua da, azkenean hitz berdin baten bitartez, ikusle bakoitzak bere buruan eduki dezake irudi ezberdin bat. Ordan nire ustez hitzak zinean funtzionatzen du imaginazioa aktibatzeko elementu bat bezala, ez? Eta horregatik iruditzen zait kasu honetan pelikulak lortzen duela, Inigo komentatzen duzun bezala, sinpletasun batetik konplexutasun batera eramatea. Gauza asko gertatzen dira, hain gutxi horretan, azteko apostu metazinematografiko bat, beste zalantza batera eramaten gaituena. Eta da, iniz zure buruan egon ote zen pelikula normatiboago bat egitea, edo gidoi hori dagoen hasieratik garbi zenuen apostu horren zerbitzuan. Beira, pertsona batek baino gehiago galdetu dit, baina pelikula orduan noiz egingo duzu. Gidoi hori pelikula batentzako gidoia izango balitz bezala. Baina egia esan, garbi euki nuenean, hori Le Camion erreferentzia zala, nik banekien pelikula hau nahi nuela horrela izatea. Hau da, ez du beste pauso bat eukiko. Baina egia da, proiektuan ikertzen ari nintzela, tentazio euki nuela Mexikora juteko. Zegoan eukan alde batetikan ikertzen jarraitzeko, ez? Eta azkenean hiri askotan gertatzen da, baina dakizunean zu ikertzen ari zen pertsona bat, kale bat zuetatik ibili izan zala, askotan gogoa daukazu zuk zeuk ere ibilaldi berdinak egiteko, ez da? Orduan, tentazio hori euki nuen. Batean esaten nuen, funtzionalezake espazioen deskribapen batek baino gehiago funtzionalezak irudi horiek egoteak. Baina azkenan deskartatu nuen, eta nahiago izan nuen, gidoia berarekin lan egin. Ana Torrent da, zure beste aldean dagoen emakumea, Elena Tabernaren Joyes pelikulan Joyesen papera egin zuena, pentsatzen dut horregatik aukeratu zenuela. Bai, dudarik gabe, niri iruditzen zait ezakit ados egongo zeaten, baina askotan jendeari Joyesen inguruan hitz egiten diozunean, jendeari datorkio burura Ana Torrenten aurpegia, ez Joyesen aurpegia. Erabat. Ezken ikuste gainera Googleen Joyes jartzen badezu, irudietan Ana Torrenten aurpegia ateratzen dela, ez? Eta orduan, iruditzen zitzaidan oso potentea Ana Torrenten aurpegi hori errekuperatu alizatea. Dudarik gabe, lehenengo arrazoia Elena Tabernaren Joyes izan zalako. Baina beste aldetik, niretzako Ana Torrent danik asko mirestu deten aktore bat,
Dakizuan bezala 7 urtekin ikusi genuen El espiritu de la colmenan, dela niri ikaragarri gustatzen zaidan pelikula bat, baina gero gainera tesisen protagonista izan zen, ez? Eta niretzako nera bezaroa asko markatu zuen pelikula horrek. Netzat ere bai, baina itxineiz tesisen orain konturatu naiz, bera dela. Benetan. Wow. Bai, gainera niri pelikula honekin gertatu zitzaidan, goratzen naiz amarekin askotan juten nintzen bideoklubera. Eta, karo, ni oraindik txikiegia nintzen tesis ikusteko, baina amak nik uste hartu zuela DVD-a behin edo behin, eta nahi gelditu zitzaidan DVD horren irudia grabatuta. Me llamo Ángela, me van a matar. Eta ordan oso obsesionatuta nintzen, eta pelikula hori ikusta lortu nuenean, niretzako oso garrantzitsua izan zen, ez? Ordan bai, Ana Torrent, oso garrantzitsua zen hasieratik proiektuan egon zeuden, ze bestela pelikulak ez luke berdin funtzionatuko. Eta sorte handi auki nuen, ze emailez kontaktatu nuen berarekin zinemaldiari esker, bidali nizkion nire aurreko 2 laburmetraia, komentatu nion pixka proiektua gainetik, enekien seguru berak berriro papera egineko lukeen ala ez. Eta hasieratik gustatu zitzaion ikaragarri proiektua eta animatu zen. Eta azken gauza gustatuko litzaiaken esatea ere da, niretzako oso indartsua dela ere, ikusi alizatea Ana Torrent bai dala joiez, baina 10 bat urte gazteagoa, baina azkenan nola bait, bere irudian ikus dezakegu nolakoa izango litzatekeen joiez, hil izan ez balute, ez? Bai, badago guri imaginarioko aktorea beraren zahartze hori, eta orduan badago, ez? Horrelako transizio bat. Hori da. Hori da. Barkatu goi hori. Ez, pentsatzen ari nintzen, ze polita Ana Torrentek onartzea berriro joi, modu batera bestera joi esen papera egitea, ze pentsatzen dut aktore askok behin norbaiten papera eginda bereziki ez uraragizko pertsona bat balin bada, ez dutela nahiko berriro beste modu batean, hori berriro bizi, baina kasu honetan ze polita esan duzun guztiagatik gainera. Eta Ana Torrenten beste aldean zu zaude. Erabaki hori pentsatzen dut ezela erreza izango, ez? Beste norbait jarri edo zu zeu jarri? Oso zaila izan zen erabaki hori hartzea, zen erietzai gustatzen kameraren aurrean egotea, eta hori indik gutxigo interpretatzea. Kontua izan zen ere, lanean ari nintzela, konturatu nintzen, etzeukala zentzu gehiagirik, eukinitun aktore batzuk buruan, Osaban naukan jan ere kastina eginda buruan. Baina, karo, oso arraroa zen, ze azkenan Ana Torrent bai ari dala, ze bera ez da joiez interpretatzen ari, berak bere buruarena egiten du aktore bat, paper bat prestatzen. Orduan, klaro, zuzendari bat, aktore bati eskatzea zuzendariarena egintzezan, aktore bat bilatuko zenuen Lur Olaizolena egiteko. Eta Lur Olaizola eskuartean zenuen, edo eskuetatik barrura zegoen. Bai, orduan asko kostatu zitzaidan erabaki hartzea, baina, uste dut zentzua zeukala egia esan. Geratu da hor Goiurik lehen egin duen galdera bat, nahastu gara eta uste dut erantzun gabez. Joiesen 3. kuadernotik abiatuta, zion Goiurik, gure barnean bizi diren emakume guztien omenezko pelikula bat egin du Lur Olaizolak, edo hori iruditu zaigu behintzat, berak argituko digu. Argitzi guzu. Era bat adoz, egunerokoetara itzuli nintzenean, egia da Gorka Berezi hartuak, uste bere blogean, artikulu bat idatzi zuela egunerokoen inguruan, eta komentatzen zuen, azpimarratzen zuen, nola joiesek egiten zaituen irakurketa guztiak apuntatzen dituen egunerokoan, ez? Eta orduan, berriro irakurri nuenean, hortan fijatu nintzen zehazki, oso polita iruditu zitzaidan nola bere bitartez, iritsi gaitezken beste pentsalari batzuetara, beste idazle batzuetara, eta egia da gehienak emakumezkoak direla, ez? Orduan interesgarria iruditu zitzaidan hori sartzea, eta egia da pelikula egiten ari nintzela, konturatu nintzela, Joiesen erretratu batetik, bagindoa zela pixkanaka, zuk aipatu duzun emakumen konstelazio horretara, ez? Eta polita iruditu zitzaidan baita harremanetan jartzen dituzulako nola bait emakume ezberdinak eta pentsalari ezberdinak, baina gian beraien artean konstiente gean baino lotura gehiago dituzte ere. Oso polita iruditu zait nola kuaderno horietan Joiesek esaten zuen Sartre hilda, baina Simonek hor jarraitzen du eta niri gehiago gustatzen zait Simone de Beauvoir, orduan, gaitz erdi, ez? Simonek bizik dirau, baina Simone de Beauvoir hiltzen
Joies hiltzen urte berean, ez da? Esango nuke baiet. Uste baiet, lotura hori oso politxeru ditu ere. Badago, ez? Azken urteotan, azken hamarkada terdian, bi hamarkadetan, horrelako justizia poetikoaren ondorio bat, ez? Uste dut presenteago daukagula Simone de Beauvoir gurea otan, Jean-Paul Sartre bera baino. Nik esango nuke baietz. Eta, bueno, uste dut gertatu behar den prozesu badela, eta neurri batean hor behintzat uste dut gertatu dela. Era bat ados, bai. Agian baita, bueno, hemen zehazki ez, orain dela ez gehiagi itzuli zutelako bere liburu ezagunena, bueno, egia da nik ere presentago daukadala dudarik gabe Simone de Beauvoir, Sartre baino. Bai, behiratu dut, bai estatzeko, eta bai, biak 1986an hiltzeren biak urte berean. Ba, ni egia esan nintzen, uste momentu batean kontura nintzela, baina azutan eukan dagoeneko. Argiztapen oso zaindua, noski, horrelako, ez da egite, espazio gutxi okupatzen dituen pelikula batean, baina plano kontra plano hori nahikoa da. Da nire dudak sortzen zaizkit, plano kontra plano hori zuzenan dago grabatuta, edo planoa batetik eta kontraplanoa bestetik? Egin genuena izan zen bi kamarekin filmatu. Sentsazio hori ematen du, baina hori izan zalantzez batekin balin bazegoen, oso naturala zelako eta... Ez, bi kamarekin grabatu genuen, eta orduan egia zen filmaketa... Neri asko gustatu zitzaidan filmaketaren esperientzia uste dut ekipoari ere, eta uste dut Ana Torrenti ere, egiten genuna zen irakurketa osoa. Hasi behin eta bukatu arte, eta egunean egiten genitun 3 bat toma bakarrik. Ze argiaren arabera ere filmatzen genuen. Ze argia konturatzen bazeate badoa iluntzen korto osoa, ez? Eta ordan nik uste eta adibidez Ana Torrententzako izan zela, inoiz egin duen filmaketarik errexena. Ze karo, ez zuen gidoia memorizatu behar, irakurketa bat zen. Eta esan dut ere ekipoarentzako uste dut oso polita izan zela, ze berei bizi izan zuten pixka bat performance bat egingo bagenu bezala. Ze karo, guazten ginen, irakurtzen, 20 minutu egoten ginen bukatu arte, eta bukatzen genuenean, korte, jazta. Eta, bai, oso, bueno, niri ere egia esan, gustatu zitzaren argiaren arabera filmatze hori, ez? Basoaz kontrolatzen, 3:30 hasten gea, 3:30 hasten bagea, 3 bat plano egiteko denbora emango digu, goratzen naiz plano bat hasi ginela egiten eta batean eguzkia juntzala laino bat iritsi zelako, ez? Osea, oso polita da ere, niri gustatzen zaizkit filmaketak egitea oso kontziente zeanean ere inguruan daukasun errealitateaz. Hori uste izan dela zinemaldi ontako konstante bat, ze modu batera zure pelikulan oso garrantzitsua da ingurunea naiz eta ez den ikusten. Eta beste pelikuletan aldiz, aipatu dugun Suron, landa eremua beste protagonista bada, eta Sorogoienen asbestasen landa eremua beste protagonista bada, eta horrela ikusi ditugunak El Baskon Argentina bera zurean, dena etxe barruan gertatzen da. Bai, egia da. Brokerren furgoneta bat da, protagonista hori. Egia da. Enuke esango hasiera batean furgoneta dela protagonista, baina bai. Niretzat niretzat furgonetak sortzen du pinkul hori, baina broker ez da ikusteko aukera izan duzen, asko gustatu ditzaigun eta hemen gaude gure gauzekin, bai. Egia esan, zinemaldia bukatzen ari gara eta gauza gustoko dexent ikusi ditugu, Bai, asko. Ez da sentsazio txarra. Batzutan gertatzen dira beste zinemaldi batzuk, nun azken txanpar iritsita. Bai, hotza gusten zaituztela, ez? Bai. Gauza txiki ederrasko. Bai, pila bat. Eta zein da sentsazioa zinemaldian pelikula bat aurkezten duzunean? Bueno, ni nago amets bat bizitzen. Karo, askotan errepikatzen nahi nahiz, baina ni hemengoa izan da Donostikoa, azkenean zinemaldia izan da niretzako urteko momenturik favoritoena. Txiki-txikitatik. Gainera, hau, egia esan orain arte ez eta aipatu elkarrizketetan eta horrela, baina kontatuko dizuet zuei, baina ni pare bat urtez edo 3 akomodadorea izan nintzen kursalen. Ui! Baziona. Wow! Karo, eta ordan, akomodadore izatetik, batean zure pelikula bat programatuta izatera pasatzea, ikaragarrizko saltoa da, ez? Eta sentitu naiz, oso urduri egon nintzen estreinaldiaren egunean, baina gero gozatu nuen pila bat eta orokorrean aste osoa gozatzen nahi naiz asko. Oso pozik nago.
Polita. Noizbait norbaiti herri eta bota zenion xirriak egiteagatik zineman. Hori da... Uste dut, lurrek hori egin zuen adinarekin inork ezin dioela norbaiti bronka bat xirriak egiteagatik. Hori gero ipurterretzen goazen enean gertatzen da, eta orduan ja denak molestatzen du, baina ez dut uste orduan egingo zeni. Erantzunak endu diot, baina. Pixka laguntzea arren, ze ikusi du bestela lurola izola, eskerrik asko zuri, placer bat, beti bezala, izango dituzu proiektu gehiago eskuetan, eta kafe gehiago hartzeko aitzakiak ere izango ditugu. Beraz, mila esker gozatu zinemaldia, eta zorionak egindako lan horrengatik. Eskerrik asko benetan. Izan ondo. Gero arte. Nabildun ez du sekula ezin tezen jauzi zau, baina bildun ez du ekin, azkenean erori nintzen ni, azkenean erori nintzen ni, azkenean erori nintzen ni, azkenean erori nintzen ni, sekula ez berriz erori ni, sekula ez berriz erori ni. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Iranak bete ditut, ez diot... Badirudi, Donostiako zinemaldia hasten denean, Donostian ez dela beste zer gertatzen. Hiritarren bizitzak gelditu egiten direla, inor ez dela lanera joaten, eta goiz eta gau pelikulak ikustea dela Donostiarren zeregin bakarra. Baina ez da egia. Ametxegin duen Edabide gehienak Kursal eta Victoria Eugeniara begira dauden edo gauden bitartean, herritar talde bat beste jaialdi bat antolatzen aritu da. Zinemaldi alternatiboa. 14. edizioa du ekimen honek, ez da gutxi. izan ditut, akaso gehiegi. Zerbaiten ordezko aukera dena edo eskaintzen duena omen da alternatiboa. Edo, eguneroko bizitzan, gizarte industrialeko bizimodu eta produkzio sistemaren ordezko ereduak bilatu eta bultzatzen dituzten taldek osatutako mugimendua. Horixe egiten dute zinemaldia alternatiboa osatzen duten gazteek. Zinemaldiaren ereduaren aurka jaialdi autogestionatu bat. Antolatzaileak hain dira alternatiboak duela astebete etorri zirela elkarrizketa egiteko prest. Ezin izan genuen egin, baina bai, gaur bai. Beina Tapalategi, arratsaldeon. Barkatu, baina alternatiboa mikroa konfunditu nezela ni. Arratsaldeon.
Bai. Aurreko ostiralean Maite Bidarte lankidea mentzen eta argazkia bielu zigunean, zen, ostras, ze pasa da hemen eta nahaztu ginen ostiralez. Zuzenekoak hori dauka. Bueno, dagoeneko programazioari aurrera egindakoa dugu, 15an, 16an, 17an, 18an, 20an, J Fugo proiektuekin ibili zarete, ari zarete, eta lanak oraindik ikusteko ere badira, beraz, hoietan zentratuko gara bereziki. Duela egon gutxi Belarri Bero bai esan proiektatu zenuten. Bai. Eta hurrengo egunetan, non dago Mikel, saio honetan gainera ondo eta sakon aztertutako lana, eta uste dut benetan publikoarentzat oso gomendagarria, bihar arratsaldeko 8etan Letaman Gaztetxean, eta Kasilda beste pausuen oihartzuna. Hori da, esango nuke jaialdiko buma. Bai, besteak beste estreinaldia izango delako, lehenengo aldiz izango da aukera Kasildaren dokumentale ikusteko, eta gainera leku, guraldia lagun, baldin badaukagu, leku ezina proposago batean, ez? Kasilda zenaren auzoan bertan, non eta Gladisenea parkean. Esan nahi mordua biltzen dituen parke horretan. Bai, iaz bertan horre Gladisen inguruko dokumentala aurkeztu genuen, eta aurten ere, aukera ausartatu zitzaigunean, esan ez genuen, leku aukeratzerako orduan ez genuen zalantzarek izan, ez? Karo, gure kasuan ere, horri ere garrantzia ematen diogulako, edo ez da kasualitatea, orain aipatzen dugun hau, kasualitatea ez den bezala non dago Mikel Intxaurrondon proiektatzea, ez? Beraz, denak badu bere lotura. Non dago Mikelen inguruan arituko gara, lehenango, eta gero Kasildanen inguruan, batez ere bioiek direlako proiektatzeko daudenak. Non dago Mikelen kasuan, ez dakit, erantzun bila sortzen den lana, eta erantzun horietan oraindik nahiko lan ematen duen lanago, Juri. Bai, guztiz ados. Oso pelikula interesgarria hemen hitz egin genuen Amaia Merinorekin, gerturatu zen bigarren kafea hartzera gurekin, eta oso pelikula aproposa zinemaldi alternatibo honetarako, ze Donostiako zinemaldi honetan egon dira espetxeari eta torturen inguruko pelikula batzuk, baina agian ondan Mikelek beste relatuaren beste alderdi bat eskaintzen du, eza? Bueno, kontatuko dugu beinatek, hemen ari gara pelikularen inguruan, baina zarete programatu duzuenak, badu ez, beharrezko pelikulatik, eta badu aurrelako jaialdi batean ere egoteko beharretik, ez? Bai, nik uste dut azken batean, torturaren gaiak baduka ezaugarri bat, ez dakit, badirudi, edo, baude interes batzuk ere tortura iraganeko kontu bezala, ez, kokatzeko, ez, baude, eta nik uste gaur egun oraindik ere aldarrikatu behar dela, torturaren aferak gaurkotasun osoa daukala, arrazoi askogatik. Gaur egun urte batzu badira, azkenekoz, Euskaldun batin komunikatu zutenetik, baina torturaren ondorioak oraindik egunerokotasunan pairatzen ari dira, hamarnaka eta ehundaka herritar, bai torturak utzitako ondorio psikologikoengatik, bai batzuk oraindik torturapean ateratago testigantzengatik espetxean daudelako, ez dakit, orduan ikuste dut, aldarrikatu behar dena gai hau mai gainean jartzerakoan, eta pixkat, nik uste dut, zentzuaten ere horri erantzuten diola guk mai gainean jarri egun proposamen honek, hori ez, tortura gaurkotasun osoko zerbait dela. Aurreko proiekzioak ere aipatuko ditugu, noski periferia, lankidek ere heldu diote honi, beste egunetan, ez, Amazazpi Santi Amazazpi, en construcción, en la calle, Free Pablo González, Vivir la guerra, oso beharrezko lan hau ere, de interés general aurkeztu zenuten, zein dira programazioaren ardatzak edo zertan, ez dakit, oinarritzen zarete lantaldean pixkate erabakitzeko, ez, nondik nora osatuko duzuen programazioa? A ber, orokorrean, talde txikia gera, erat borondatez eta gustoz egiten dugun zerbait da, eta pixkat, pelikulak aukeratzerako orduan ere, orokorrean horrela funtzionatzen du, ez? Aurtengoak agian badauka pixkat, ezaugarri berezi bat edo, pixkat ikusten genuelako, aurten berrikusi behar du Donostiako udalak hiri antolamendurako plan orokorra. Karo, plan orokorronek markatuko du hiriaren etorkizuna, bai hirigintzaldetik parkeak, kaleak, dena, orduan oso garrantzitsua da, eta iruditzen zaigu, akaso guk nahi baino gutxiago entzuten ari den gai bat dela, eta gure pixka saiatu gara, aurtengo programazioa da zehazterakoan,
bueno, pixkator gure aletxoa jartzen, edo pixkat eztabaida pizten, eta pixkat jendea, zentzu hartan kontzientzia pixkat astindu nahian, ez? Horregatik, 8 pelikuletatik 4 badaude, pixka bat begirada horrekin edo aukeratutakoak badira. Esan duzu, ez dela ausazkoa adibidez, non dago Mikel Intxaurrondon eskaintza, eta etzen ausazkoa izan periferia EHUko arkitekturako zonaldean eskaintzea, ez da? Hori da. Hor ere lekuak ere noski baietz, ez periferia bisaio antolatu ditugu arkitektura eskolan, periferiatan konstrukzion dokumentalak eman ditugu hor, eta baita Santia Mazazpi, eta iruditzen zaigu azken baten, EHUko arkitekturako ikasleak eta EHUko arkitekturako irakasleak eta horren inguruan mugitzen den jendea, badela, gako bat gaur egun edo etorkizuna izan daitekena, eztabaida hauek aurrera eramateko, ez? Horren, beraien gana gerturatzea buratu zitzaigun. Esan dugu, 14. edizioa dela, baino 9-5 deitzen diozue zuek, agian kortxoenean izan zirelako lehenengo edizioak? Hori da, lehenengo edizioa Aldezarrean izan zen, baina gerora kortxoenaren okupazioarekin eta kortxoeneak hartu zuen pixkat zinemaldi alternatiba antolatzeko ordua, eta pixkat hor bai egontzan, noraiteko pausu kualitatibo bat, eta zinemaldi alternatibaren historian bere biziko garrantzia izan zuten 5 urte dira, eta orduan, pixkat aldarrikapen hori mai gainean jartzearren egiten dugu gehi 5 hori, ez, urtero. Gaur garenari izango direnei. Bada beste pelikula bat proiektatu duzuena eta ezin ikusi duguna, baina ikusteko gogo bizi duguna, eta da Frei Pablo González, Vivir la guerra. Gaurkotasuna zoritxarrez duenik ez dakit esan daiteke, ze denbora gehiagira, gai honek gure eskuetan daramana eta soluzio txarrekin, soluzio gutxirekin, eta batez ere arreta politiko, arreta mediatikoaren bizkarra edo jasotan neurri handi batean, ez, baina, eta uste dut pelikulak hau dena jartzen duela mai gainean eta beste hainbat egoera. Niri egia esan izan da, izugarri gustatu zitzaidan, dokumentala bera, eta baita, saio orokorrean, alegia ondoren solasaldian gonbidatu genuen Oianago Iriena, Pabloren emaztea, eta arduan, zuzenean, bere ahotik entzun ahal izan genuen, bere intestigantza, bere egoeraren berri, eta kasu honetan, sarean dagoen dokumental bat da, ordu erdi eskasi irauten duela esango nuke, oso laburra, baina oso interesgarria, bertan Pablo kontatzen du, berak kazetaritza ulertzeko duen ez dakit ikuskera, gerrak bizitzeko duen, bere testigantzetatik abiatzen du, eta, dokumentala ikusi genuen, hau ekarri behar da, ez? Naiz eta sarean edo nork ikusteko aukera izan, guk ere ulertzen dugulako, gaur egun, agian gailentzen ari dela zinema ulertzeko modu nahiko individualista bat, eta gu pixkat horrekin apurtzeko ere, pixkat aldarrikatzen dugu, zinema era kolektibo baten ikusteko eta bizitzeko, ez, aukera, eta horrei erantzuten dio, baita pelikulak ikusi ondoren antolatzen ditugun solasaldiak, ez? Kasildari ere helduko diogu, aipatu dugu, ez, Gladisenean aurkeztuko dela, datorren igandean. Hori da. Ilaren 25, hori da. Arratsaldeko 8etan, Kasilda beste pausuen oihartzuna. Uste dut, akaso gure entzulearentzat Kasilda izan daitekeela nahiko pertsonaia ezaguna, Kasilda Ernaezen pertsonaia. Inoiz, baino gehiotan ere aipatu dugu honen inguruan hainbat egoera, Felix Likinianoren inguruan ere aritu gara, baina kaso publiko askorentzat ere bada oso garrantzitsu izanagatik bainat nahiko ezaguna den militante bat, ez? Eta hor badago, ez da egin nolabait Kasilda goratu behar bat edo gurera ekarri behar bat, ez? Bai, Kasildaren historia, kuriosoa da hori, zuk esan bezala, nik uste, eta askorentzako ez ezaguna dela, baina hor badaude pertsonaia batzuk, pixkat ezagutzen dituzu neurrien esatezu, nola da posible, nik orain arte eukizana pertsonaia honen berri, ez? Eta Kasildaren bizitzak dokumental batetarako, ez ematen du nik uste dut, dokuserie batetarako, entziklopedia batetarako, eta gehiagorako ere ematen du, ez? Ordu nik uste dut, kasu honetan, pelikulari buruz ezer gutxi aurreratu ezak, nik neuk ere, estrainaldi bati buruz hitz egiten ari gara, eta teaserraz gain, eta trailerraz gain ez dut asko ikusi, baina iruditzen zait benetan oso lehen interesgarria dela, ez? Batez ere jakinda zertan oinarrituta dagoen, eta bai.
Madrilerako trena etzen luzerako izango. Hementxeri gara, Beñat Apalategirekin zinemaldi alternatiboaren inguruan, hilaren 15ean abiatu zen, eta orduztik, iaia egunero izan dira proiekzioetan, esan da bezala, duela 2 egun Belarri Bero bai esan aurkeztu, erakutsi zuten, proiektatu zuten, Sauesko frontoian, bihar izango da Non dago Mikel, Letaman gaztetxean ikusteko aukera, eta, etzi, Kasilda, beste pausuen oihartzuna jarraitzekoa. Ez dakit, jendeari azken gonbitori luzatuko digu, Beñat, biharkoa eta txikoa, oso bestelako lanak dira, biak pixu politiko handikoak, baina esan daiteke nahiko bestelakoak kasu batean, oraindik esna dagoen eta luze, akaso horrela jarraituko duen injustizia baten inguruan, ez? Badago hor Non dago Mikelin inguruan itxigabeko zerbaiten sentsazioa, Kasildaren inguruan berriz, beharrezkoa den emakume bat ekartzeko beste apostu bat, ez? Bai, eta agian bi saio hauekin, nik uste ere, gustatuko litzake pixkat aipatzea, gure helburua zinema kalera eramatea izan zen iazko edizioa, bai, kontestuak bultzata eta pixkat koronavirusaren afera guztiarekin, pixkat segurtasun neurria bermatze bidean eta proiekzioak kalean egiteko autua egin genuen, baino bai aldarrikatzen dugu izan zela erabaki estrategiko bat, etzen izan egoera bultzatutakoa bai, eta pixkat horregatik saietzen gara saioak kalean egiten, kasu hauetan, Letaman gaztetxeko terrazan, eguraldia ikusita, oraintxe bertan hemen kanpora begiratuta, nahiko ilun ikusten dago asteburuko... Hala ikusten da, bai? Plan B zein den esango dugu? Hori da, Intxarrondoko gaztetxearen kasuan, hortxe, gaztetxe barroan egingo genuke proiekzioa, eguraldia egin ezkero, eta Egiako kasuan, plaza hundira igoko genuke, Egiako plaza hundira igoko genuke, bertan estalita dagoenez plaza, bertan egingo genuke saioa, naiz eta nahiko zenuketen azken ordura arte borrokatu ladizinean egiteko. Hor meteorologia webgune ezberdina begiratzen, baten batek eguzkia ematen duen eta esperantza horri heltzea. Beñat Apalategi, eskerrik asko guretzat hartutako tarteagatik, eta batez ere eskerrik asko horrelako zinemaldi alternatibo bat osatzen duzuen hoi, bihar eta etzi, azken bi proiekzioak Non dago Mikel, Letaman gaztetxean, eta Kasilda beste pausuen oihartzuna, igandean, ondo bidean, eta guraldiak albidetzen badu behintzat, Gladys enean. Mila esker, heldu horri eta joan da ondo. Zuei. Bagoaz aurrera, azken minutuak segituan Fermin Muguruzarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Esan da bezala gaur goizean Zurriola etorbideko naizen gune zoragarri honetan izan da aurkezpena eta ordu gutxitan estreinaldi mundiala izango da Belodromoan. Bai, mundiala nazioartekotasuna izango duelako noski. Filmak berea denean ere badarama internazionalismoa, nazioarteko jaialdi handi honetan izango delako, nazioarteko hainbat lagun ere bertan izango direlako, baina batez ere mundiala euskerak soilik sostenga dezakeen esan nahi horretan. Mundiala, itzela, alegia. Gazte bat, droga zitzen da, atrakoak, iketa terrorista... Artean, lehen Black Beltzaren giroak, eta ikusi dugun trailerrak soilik eman diezaguken, Black Beltza Ainoa horren giroa. Belodromoak erakutsiko duena, ia inork ez du ikusi filma. Baina Fermin Muguruza gurekin dugu eta spoilerrik egin gabe, hortan ere aditu xamarrak bagarelako saio honetan, zerbait gehiago jakiteko moduan bagara. Fermin Muguruza, arratsaldeon eta ongitorri Bigarren kafera. Arratsaldeon. Bueno, hasteko, gaur goizeko prentxorrekoa ikusita, hemen izan ditugu lagun dituzunak, bide lagun nazioarteko izarrere badirenak, haze energia. Ez dakit energia den filma hau mugitu duena, energia den neurri batean hitza. Batzutan zaila da zure buruaz hitz egitea ere, ez? Nik esatea, bai, esken ni daukat kriston energia eta horrek kutsatu egiten du beste jendea. Beste norbaitek hori izaten badu, orduan nik sinetxe egiten diot, ez? Beraz,
Horren beste jende biltzea, ez da gainera lehenengo filma, da bigarrena, eta ez da ere filma hauen ere laburbilpena. Nik uste dut bizitza osoan asko gustatu izan zait biltzea jendearekin, egitea lantaldeak, 80. hamarkadan ez ginen bakari musikariak, arduratzen ginen baita ere okupazio hoietan gero edukiz betetzea gure musikarekin, irrati libreetan ere bai parte hartzen eta baita ere gu hor elkarrizketak, musika eta dena hornitzen, fanzineak, denetatik ez, beraz kolektibo haundi bat izan zen 80. hamarkadan parte hartu zuena matxina da horretan. 80. hamarkadan erabaki genuen autogestioaren bidez eraman behar genituela gauzak eta sortu genuen esan ozenki disketxea. Sortu genituen 10 urtetan 100 referentzi, ez hasieran marka zen euskara, eta gero baitarik konturatu ginen garrantzitsua zela beste zenbait herrietan zeuden beste talde batzu gure ideia edo filosofia berdinarekin kaleratzea eta haiek kaleratzea gu egiten ari ginen, beraz olako elkartrukaketekin gehiago zabaltzen genuen denon mezua. Eta hasi nintzenean zineman, nik uste du mundu guztia bakila zinema gintza zerbait kolektiboa dela. Egon daiteke persona bat zuzendaria dena, kasu honetan ni, baina lantalderik gabe ezin duzula zer egin. Kantautori izan zaitezke eta zuk zeuk egin, baina zineman hori zinezkoa da. Eta animaziozko zineman ari gutxiago. Beraz, bai, lehenengo pelikula egiteko kriston jende pila bildu ginen, eta orain bigarrena egiteko gauza berdintxo, oso politia esan da gaurko hemen egin dugun aurkezpena. Leheno egin dut korte bat, eta izango sortetik eta lehenengo gauza esan dudan izan da, jende asko bolkatu dela, eta horien artean zuek izan zaretela lehenengoak, naiz irratiaren esan duzu leheno, espazio zoragarri honetan, izan ginen prentza horrekoa egiten soinu bandaren inguruan. Haze energia orduan ere. Hori izan zen happening bat, ez? Hemen gurekin aste guztia eraman duen artelan zoragarri hau, performance musikala, Maita Arroita Jauregire entrevistatu dugu aste honetan, gauza oso politak gertatu dira. Dagoeneko, estrenatu gabeko filma baten inguruan, Fermin? Bai, pentsatu genuen gainera soinu banda orkestu behar dugu, baina era batean nola sortu dugu soinu banda hau, alde batetik nik aukeratu ditu dela kantu batzuk, baina gero baita ere Maite Mursegok egin duen bera jatorrizko musika sortu duela, eta gero baita ere Lide eta Etxarri biok lider taldekoak oso gertu izan ditut, naiz eta parte hartu ez izan askotan bialtzen zizkidean gauza batzu grabatuta, ez? Eta horregatik proposatu nien baita ere parte hartzeko, eta gero ilustrazio guztiak egin dituen artista etorri zen, eta zuzenean hemen margotzen performance bat izan zen, eta kalerako zuzendaria etorri zen ona, eta esan zuen, baina zer da, benetan flipatu zuela asko baita ere berak kultura ardura duna, ez? Eta orduan oso eskertuta, orduan naizi, eskaintzagatik espazo guretzako, osea gure etxea bilakatu da, egun hauetan dena dakazue, gure karteles josita dago, eta gero baita ere gaur pentsa horrekorako, espazio izan dugulako fotokola egin eta gero hemen biltzeko denok. Aipatu duzu Inigo Etxarri, eta Lider Nando etxeontako lagunak dira, pentsa, Lider Nandoren ahotsa egunero daukagu gurekin hemen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Eta Inigo Etxarri saiontako aurkezle izan zen, eta arka aipatu zen behin esaldi bat, Ferminek esaten du, edo esan izan du, hitzen bat joango zait Fermin, baina kulturak izan behar duela, edo kultura badela gizarte baten ispilu, eta kulturgileak ispilu hori hausten dugunak, gutxi gora behera. Bai, hori Mayakovskik bota zuen, eta izan behar zuen, nik egin nuen izan, nik ustut, gainera, berak bidalizi dela, gainera justo elkarrizketa bat jarri eta esan nuen gainera, ez? Zenbait jende esaten duela ispilu bat dela, ez? Kultura. Gizartaren ispilu eta Mayakovskik esaten zuen, ispilua ez gu izan behar genuen mailu bat, ispiluri puskatu egiten zuena, ez? Eta niretzako hori da, ez? Egin behar duguna, hautsi jendeari eman hori, ez? Pentsatzeko, gero, ni beti izan dut askotan, edo asko defendatu dut alde ludikoa, ez? Alde baitari hori festa defendatzearena, festak komunitatea biltzen du, sortzen du eta indartzen du, elkar zaintza orain askotan aipatzen denare baina niretzako ezinbestekoa da, eta dudik gabe, ez? Seguro nago film honekin ere bai kalapitak altzatuko direla, ateratzen garenean beti errelato ofizialetik zailtasuna daude, eta hori da gure egin beharreko bat. Hala eta guztiz ere oso abestuta sentitzen naiz, zuen babesaren gatik, esan behar dut baita ere gaurko garan
erdialdeko orrialdetan atera dela kriston posterra eginda izan dela baita ere Mr. Sek egin zuen ez ilustrazio bat pelikularako eta hori oso polita izan zen berak nik elkarbanatu nolako jende hasi zen baina hori aterako da poster bezala ez dakizeretan ez hau da fotograma bat norbait jarri zuen ondo litzateke garak ateratzea orrialde zentraletan artistak esan zuen neregatik aurrera. Eta baten erantzen zuen garak esan zuen prest gaude. Eta hori zoragarria da, hori noldia kate bat, hori da zerbait esatea, denon nahi dugu bat egin zerbaitetan, ilusioa pesten badu, proiektu batek, guazen denok ere bai bultza egitera. Horregatik horrein baita ere esan dut, askotan dako gurein oso pilpilean pantaiak euskera zena, ez? Hor nik esaten nuen, ez bakarrik nire pelikularen gati, baina 4 urte zegoen gara loko pelikula bat egiteko, guazen babestera, gero gainera gustatuela ez, nik askotan hori egiten du. Nik joaten naiz, ateratzen bada niri gustatzen zaidan zuzendari baten pelikula, edo behintzat hori, egiten zaidan zerbait interesgarria egingo duen pelikula bat, joaten naiz ikustera. Gero beste gauza batzutan ez zait gustatzen. Eta beste batzutan asko, ez? Eta hor baina behintzat babestu egiten dut, eta nik uste dut hori berriz ere zabaldu behar dugula gure artean, jendea babestu behar duela, gauzak asko aldatu direlako, beste mundu batean bizi gara, mundu digitalean, plataformen munduan, eta nahi badu, behintzat transmisio bat egitea, eta gazteak, eta gu geu ere bai, elikatzea egiten ari garenarekin, babestu bari jugula pelikulak. Hori batez ere kontatu du baita jonek, gaur prentsarrokoan ekoizlera gidea, eta bikotek gidea, eta horren esan du. Ematen du hori, izugarria dela belodroma lortu duguna, eta hala da. Eta horren pose txoratzen gunden, baina esan genuen, baina horrein ematen du, bertigo bat, jakitea, karta batera jokatzen ari dela, ez? Dena, eta datorren asteko ostiraletik aurrera, ea gertatuko den filmarekin zinemetan. Black is Beltza, Ainhoa, aipatu dut nik lehen internazionalismoa, hori bada patroi bat, zure bizitzan Fermin eta zure lanetan, baina horrez gain badago itzulera bat etxera. Alegia, internazionalismotik Euskal Herrira, Ainhoa badator, Manes, lehen filmaren protagonistaren alaba, badator Euskal Herrira eta hor murgilduko da bidai batean, baina hemen dagoen egoera ere aztertuko duzu. Droga presente, errepresio poliziala, gatazka politikoa, hori guztia dago filmaren barruan, eta konta ez daiteken trama batek gidatuko du edo. Alaze da, aurreko pelikulan beraz Euskal Herria ateratzen da zeharka, hain zuzen ere horren beste maite dugun muga, dela Bidasoa, ibaiak egiten dugun muga naturala, guretzako ez da muga baizik eta zubia, hala esan badaiteke poetikoki, eta horren bai ateratzen zela pizkat, eta eroeten gabeko erreferentziak zuden Euskal Herrira, ez? Guda Zibila, 3. hamarkadan gunden, eta gero kontrabandoa euskara dedikatuta zegoenean, hori armarik indartsuena ez daukaguna eta dela gure kultura. Hori ari ziren kontrabandeatzen, eta baina egia da oso gutxi ateratzen zela Euskal Herrian, ez eta protagonista euskalduna zen, eta orain kontan ordea, 3 aktotan banatzen badugu filma, lehenengo aktu guztia Euskal Herrian gertatzen da. Orduan bai, Amanda eta Manisen alaba, Ainhoa Kuban dago, topaketa polit bat dauka Sarrinen diarekin, eskatzen dio euskara irakastea, hortikan 3 urtetara, justo 85an iesaldea da, 88an iesaldea dago, iesaldea 85an. Kuban topo egiten dute Ainhoak eta Sarrik irakusten dio euskera, edo hala uste dugu, 3 urte beran dago, Euskal Herria datorrelako, eta euskaraz badaki. Euskal Herria dator, eta badator bizitatzera Manesen ama, beraz bere amatxi. Bere amatxi bizitatzera, miren Gatañaga jartzen dio ahotsa amatxiri, eta hor, batean ezagutuko du kuadria bat. Eta kuadria horretan dago, egineko kasetari bat. Hori da Josune, hori da Itziarituinok ahotsa jartzen dio beste personai bat. Berekin egongo da, eta jakina, ikusiko dugu errepresio poliziala, ikusiko dugu heroina nola sartu ziguten, ikusiko dugu ilusioak, ikusiko ditugu eztabaidak, ikusiko dugu okupazioa, katrakak nola egiten zuen okupazioak ere bai espaziona, eta hortikan abiatuko da bidai batia munduan zeharkatuko duena Libano, justo bukatzen ari denean Guda Zibila, eramango gaituena baita ere Afganistanera, justo sovietar soldaduak ateratzen ari direnean, sovietar armada, eta 3. aktu guztia Marseillan lertuko da. Horregatik, Marseillako jendea baita ere gaur etorri dira, eta etorri dira gaur agurtzera,
eta ordun hor ikusiko dugu, ze gertatzen den hor lertuko derako ja pelikula guztia. Fermin, baixan esango juri bai? Austura ipatu duzu eta nik galdetu nahi nizun Fermin, ze lehenengo pelikularen bukaeran, aukera bazegoen, ez? Urrengo pelikulako protagonista Manex izateko eta jarraitzeko, baino erabaki duzu ez, Ainhoa izango dela protagonista eta gainera denboran salto bat eginda. Apustua da, ze bestela ere bazegoen, ez? Hor historio interesgarriak, 60-70ko hamarkada, 80ko hamarkada hortan, zergatik austura hau? Bai, begira, alde batetikan adibidez Manex Fuchs hemen egon da, ez? Orduan, koinzidentziaz, bera baitaren Manex izena zugara horreko protagonista, berak askotan txiste edo txantxa egiten zuen, esanez, aurreko Manexela korto Manex edo Manex Maltez. Alegia, korto maltezen itzala argia da, eta baldin bazara fan hutsa berarena, hor dago, ez? Eta gainera Hugo Pratek egin zuen serie hori, zer esan. Ezagutu genuen orduan Hugo Praten alaba, Silvia, eta etorri zen egun batean, eta orduan nik ikustera, justo Toulouseen zegoen bizitzen garbeaten, eta orduan han joan nintzen aurkeztera, eta zanen, niretzako izugarria da gaur hemen Silvia Prat egotea gurekin, eta nik esan nahi nion, batzutan Arkaitzkanok eta biok fantaseatu egiten genuen, pizkat Manex izan zitekela, hartzen genituen urteak eta hola, korto maltezen semea. Eta gainera, genekelako justo Manex pizkat inspiratu ginen edo Manexen aita korto maltezekin baita ere, justo Hugo Pratek egin zuelako desagertu egiten zela korto maltez etortzen denean gerra zibilara. Orduan parte hartzera antifasismoaren kontrako borrokan, eta hor desagertu egiten da. Orduan mazaten genuen, Manexen aita korto maltez. Eta orduan berak bukatu zenean berak parte hartu zuen, eta zan zuen, nire aita ez dago hemen, baina bere alaba naiz, eta ni posible dut esan Manex korto maltezen semea izan zitekela. Imagina zazu hori guretzako ze izan duzen, ez? Ziona. Bai, jartzen naiz. Bai. Orduan, egia da, arrazoi duzu, posible genula gainera, batez ere, estadu frantsesean lortu dugula berez ere banaketa, eta orduan, egia da, posible genuna egin, ez? Oazen seri bat egite, batez komiketan edo, saga bat, Manexen historia, batean urtean zenbat urtetara korto maltezek egiten duen bezala. Baina niretzako interesgarria zen jauzi bat egitea. Horren ni txikian nintzen 60 markadan, horretatzen da 2 urtean euskan 65ean, gero ja 4 urte ja 97ean. Orduan, esan nuen oazen jauzi bat egitera, eta gainera, egia esaten badizuet, justu, hau oso zoroa da, baina bukatu genuenean lehenengo gidoia, esan genuen, guazen egitera animaziozko pelikula bat. 2010ean. 2014an kaleratu genuen komikia. 4 urte beran dago lehenengo zatia. Eta 4 urte beran dago hemen gaude 2022an bigarren zatiarekin. Lehenengo komika atera genuenean, nik esan nuen, izango litzateke zoragarria, kontatzea Ainhoaren historia. Eta horrendik gana nintzen pentsatzen altxatzea lehenengo animaziozko proiektua. Ez diot hori inogi kontatu, orain geha pizkata alineazela zabaltzen, baina hori zenukan pentsatu eta zenu, esaten badizut, bai esaten nuela, ez? Eta justu garo kalkulatzen nuen, orduan, 18 urtekin 85ean Ainhoa, baina gero baita ere ja, 88an, 21 urte betetzen dituenean, orduan, etortzen dela Euskal Herria Ainhoa, eta horreko pelikulan ikusten bazuen gure protagonistak, Otis Redding, Jimi Hendrix, Janis Joplin, olako musikariak, orain gontan, Ainhoa bazetorrela, eta ikusten zuen azken guda dantza, kortaturen azken egon kontzertua. Fermin, kontzertu berezia izan zen, Belodromon agurra suposate zuen ura, eta gaur Belodromoan, abia puntu emango diozue beste proiektu berezi bati. Ezin galdetu gabe utzi, Inigo agur hartan bazegoen, gaur filmari egingo diozuen agurrean, ongietorrian ez da egongo. Eta hori ere presente egongo da giroan. Imaginario, ez dakit, Negu, Kortatu, Fermin Muguruza, Blakiz Beltza, orokor horretan murgilduta gauden orok, gaur Inigo faltan botako dugu, ez da? Bai, imagina esazu, ni gaur etorri naizela, bintzat gerritik gora nahikoa dotore, korbata eta guzti jantzi dut, baina txupa ekarri dut Kortaturen txupa. Bomber gorria Public Enemyren partxarekin, ez? Eta orduan batek esan dit, baina hau da Kortaturen txupa esan dit, bai, dena bajazos ez da rasgada, zikatrizek abestuko zuen bezala. Beraz, hori da lehenengo gauza eta gero bigarren gauza, gero hemen dakaula hau, baita Gorka Otsoa Inogori hautsa jarri diona, sekuentzia batean biok ateratzen gara, ateratzen da Kortatu etengabean, pelikula aztean da Kortatu jotzen
Martuteneko gartzelan hor zu atrapatu arte ez. Gero dago sarri-sarri, daude Nicaragua Sandinista, Broken Brothers Brass Bandek egin du moldaketa bat Nicaragua Sandinistarena, horren ez dukut esango itzala, baizik eta bihotza dauela etengabean taupadaka, eta gaur ez bairi gabe, horre egongo da kortaturen lehenengo bateri joleatreku, horre egongo dira Kaki Arkarazo, Mikel Txopeitia, pintza, eta egongo da Miguel Cazaliz anestesia. Egongo da baita ere Katarain, teknikaria, gurekin egon zen azken gudadantzan eta gero negu gorriaken guztietan, egon zen hor belodromoan. Orduan gaurkoa da zebait oso berezia Iñigoren gatik, Iñigori dago eskainita pelikula, unkituko garela seguru denok asko. Jende pilo bat datorrena gaur belodromora asko ezagutu zuen Iñigo, asko maite zuten Iñigo, eta hori izango da gertatuko dena gaur. Ni seguru nago oso indartsua izango dela eta bere familikoak ere bai badatozela, seme-alabak, eta dena doi diziratzen, ez? Ni kontatu nion lehengo gunean lagun bati hemen egin genuenean prentza aurrekoa soinu bandarena, torri zen Usue, eta joan ginen deno bazkaltzera elkarrekin, Murtzego, Broken Brothers, gu hor joan ginen Pandorara, eta momentu batean esan, hemen bakutxe esan bardu esaldi bat, karo, Usue emasei urtekin, esan zuen, baina nire ere bai, zuk ere bai, esan zuen, gora Barklis Beltzabi Ainoa! Aizue, bigarren kafearen azken zinemaldiko saionen azken txampan murgiltzen ari gara, nabarituko duen zuleak oiko abiaduratik azkarragoa zela, bi kafe beharrean bost hartu bagenitu bezala, baina gaur Ferminek gauza asko dozka egiteko. Eskertzen digun Nagore Begari, mandizkigune lausotasun minutu hauek, baina azken galdera labur-labur erantzuteko moduan Fermin egin behar dizugu, lehenik eskerrak eman, naiz etxe honetan eskaini izkiguzun minutu hobengatik eta kontakizunagatik, baina belodromora zoazte, 160 lagun igona izenituen, denak ez dira igoko, baina ze izango da gaur belodromoa, labur esan da, lehen energia hitza aipatu dugu, emozioak ere horre egongo dira, eta festazuk aipatu duzu, agian 3 koktel moduko bat. Olako koktel molotov daukagu antolatuta, zeleta kolektiboak abesten zuen bezala, bada espada. Eta horren arrazeldeko serietan Broken Brothers hasiko daia hor giroa berotzen, duela urte egon ziren hemen justo kursalen, orako pasillo bat egiten, han egongo dira jotzen, izango dugu txofna bat, izango dugu merchandisingiak, rock kontzertu bat izango edo kontzertu bat izango bezala. Gero barruan, bai, lehen esan dudan bezala, 160 lagun horiek zinemaldiak prestatu digu 50 palko bat, eta beste 110 beste palko bat, imaginatzen zu, dena izan da, dena zoratzeko modukoa, hasi frakasten zara botatzen eta alucinantea da. Orduan, bai, hori izango da, egun historiko horietakoa, ez, ni bintzat horrela bizitzan iraiz, 200 meixo dola izan ditu gaur goizean, gaur da eguna, gaur heldu da eguna, hau painoa, ez dakit, orduan, banabil kiston tensioarekin, jende konbidatu asko, baina aldi beren ere bai emozionatuta, Jon Maia baita ere daukagu ondoan, hori intzuten ari zela bere bertsoa, dena daukagu presta horrela, salutregi dator. Epa! Egin egunkariko azkeneko zuzendaria bera dator baita ikustera, Jon Plaza Oloak ahotsa jarri diona bera salutregi protagonista badelako baita ere pelikulan, ezin dugu kontatu. Fermin Muguruza, mila esker, kakapila, gora herria, gora zu, gora Blakiz Beltza Ainoa, gozatu gaur, eta Nagorerekin negoziatuko dugu. Astelenean telefonoz tartetxo bat hartzen dugun, belodromoko feste arraldoi hori nolakoa izan dan kontatzeko. Eskerrik asko zuei, eskusa baltasunaren gatik, borrokaren gatik, denaren gatik. Gora zuek, gora herria. Bat, be, iru, lau! ¡Ni para coger impulso! ¡Gol arriba!
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ba, azken txampan esan da bezala agurtzeko ordua irizen ari zaigu, Ederra Ferminekin eginako entrevista energia ipatu dut, eta energia orainik hemen airean da bueltaka, haren hitzak bukatu eta gora herriak nola egin duen, gora herriak berak egin du gora, eta oso polita izan da. Oso polita izan da azte hau, Oiuri, zinemaldi giroan hemen izerdi batzu bota ditugu, lan eskerrak egin da, pelikula mordoa ikusita, hori da. Zuko oraindik pelikularen bat ikusiko duzu gaur, Lakiz Beltza Inoa, Blond pelikula sorpresa hori ere hor dago, asteburuak oraindik emango duena, astelenean izango du aukera horri guztiari heltzeko, baino agur esaten hasi barra daukagu. Ke pena! Tolosara itzuli behar dugu? Bai, traste guzti jaso behar dira. Laborategira goaz, maletak egin. Egia da. Bai, bueno, dena doka beraldi ona. Ursal parean izatea faltan botako dugu. Bai. Nik gure laborategiko pianoa gertu dukitzere faltan botatzen dut dagoeneko. Aste honetan izan da arrati bela afinadorea bertan, gu hemen ginen bitartean, pake-pakean pianoa afinatzen. Eta datorren astetik aurrera hasiko dira musikariak bertatik igarotzen, Maialen Teiabide kolaboratzaile berria ere piano horrekin hasiko zaigu, euskal emakume jazzisten joeraka aztertzen. Eta sorpresa kontatuko diegu, astelenekoa? Bai, kontatu. Astelenean, entzun bigarren kafea, goxo, kontakizun erotiko bat eskaini nahi dizuegulako. Eta asko izango dira, eta podcast bat osatuko dute, eta gauza gehiago konta ditzakegu, Faribaseikan eta Gartxot unsainek ahotsa jarriko dietela gure kontakizunei. Bai, kaixomaitia.eus webgunearekin elkarlanean egindako proiektu bat dela, eta beraiek egiten dute kontakizun erotikoen lehiaketa, eta 8 finalistei ahotsa jarri diego. Hori dena kontatzen joango gatzizue, astelenean asko izango duzuekin elkar banatzeko eta berriro ohiko formatura itzuliko gara, nola baita esatearren bigarren kafea berriro abiatuko da. Zinemaldira begira izango gara astelenean, tarte batean behintzat, baina piliki hasiko gara, bigarren kafearen kafe ohikoena dastatzen, eta tira bazuekin aurtengorako gordeta dauzkagun hainbat eta hainbat sorpresa erakusten. Hori da. Bada ez esan nahi nuen badaezpada astelenean bigarren kafea kotxetik entzuteko intentzioa bazenuten. Gian ez dela erabaki honena, Bi eskuak volanten egitea egitzea zai izango dago, Juri? Bai. Hemendik aurrera bigarren kafea liburu erotikoak bezalako izango da astelenetan. Alegia, esku bakarrarekin entzuteko irratsaio. Bagoaz entzule, mila esker, orain txarratxeleko 6etan lekuko hartuko digute, Hariako lankideek informazioaren tartea, eta asteburuan zehar, eta astelenean esan da bezala, zinemaldiari lotuta jarraituko dugu, guk errepaso egingo diogu, aste guztiak eman digunari, saridunak zein izan diren, aipatu dugu, Fermin telefonaren bestaldean harrapatzen dugun Belodromoko festa arraldoi horrek ze suposatu duen jakiteko, eta egingo ditugu, analisiak eta kritikak eta bestelakoak, ze, gaur ere aipatu duen bezala, ez dira inbeste euskal filma izan, zinemaldi honetan, ez dira inbeste euskaraz eginiko filma izan, zinemaldi honetan, eta hori ere, azpimarratu beharko da. Hortarako denbora izango dugu orain bagoaz Goiuri Zizarandi asteburu ona pasa. Berdin. Entzulea goza dezala asteburua, eta astelenean arratsaleku 4 eta 5 hemen naiz irratien bigarren kafean ikusiko dugu elkar. Agur, agur! You pop when we get intimate. Keep calm and bigarren kafea.